Kaixo, arratsaldeon guztioi. Arratsaldeko 6ak eta 2 diren honetan hasiera emango diogu maiatzeko osoko bilkurari. Lehenik eta behin eskertu nahi nuke bertaratu zareten herritar ordezkari guztioi. Barkatu segundu bat, Eskertu nahiko nituzkela esan dut gerturatu zareten herritar ordezkari guztioi, baita hemen dauden udal teknikariei eta nola ez bai gerturatu zareten herritarrak eta baita streaming bitartez saio hau jarraitzeko saiakera egiten duzuten herritarrei ere. Aurreko ostiralean bidali zen gai zerrenda, eta gai zerrenda horren inguruan aldaketa batzuk jasotzea adostu genuen asteartean burututako bozeramaile batzordean, eta gaur goizean burutu dugu berriro beste bat, izan ere idatzi berriak sartu baitira. Eta hori horrela, gaitegian aldaketa batzuk egitea proposatzen da, eta badakizuenez, gaitegia onartu egin behar dugu aldaketak baldin badaude udalbatza hasi aurretik. Honela, 13. puntuan jasota zegoen PS Alderdi Sozialistak erregistratutako Palestinari buruzko proposamena eta berau ordezkatuta izango da 13. puntuan Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak erregistratutako 7.106 sarrera idatzia duen proposamenarekin eta puntu berdina jorratuko da Ahotsa-Anitzek erregistratutako 7.179 sarrera erregistroa zenbakia duen dokumentua. Puntu berdina jorratuko dira, ebazpenak oso antzekoak direlako eta puntu bakarrean dagoelako ikuspegi desberdina eta bozkatuko da alde batetik ebazpeneko lehenengo puntu hori transakzionatutako Alderdi Sozialista eta EAJaren artekoa, gero Ahotsa-Anitzek erregistratu duena eta gero gainerako puntu guztiak batera bozkatuko ditugu. 14. puntuan jasoko da osasun mentalaren inguruko familiek aurkeztu duten 6.943 sarrera idatzia duen mozio proposamena eta Ahotsa-Anitz, Alderdi Sozialista eta EH Bilduk udalbatza honetara eztabaidatzeko atxikimena eman dioten dokumentua. 15. puntuan Osasun Bidasoa plataformak erregistratutako 7.008 sarrera idatzia duen mozio proposamena eta baita Ahotsa-Anitz, Alderdi Sozialista eta EH Bilduk atxikipena eman dioten mozio proposamena. Eta 16. puntua izango litzateke EAJak gaur goizean erregistratu duen 7.271 sarrera erregistroa duen eta baitare eskualdeko osasungintzari buruzko mozioa, baldin eta ez baldin bada atzera botatzen. Bai, Igor, mila esker. Erretiratuko dugu mozioa, batez ere ezin dugulako eztabaidatu puntu berean Osasun Bidasoarekin. Orduan gure agerraldian aipatuko ditugu hor barruan dauden gauzak, puntuak, eta erretiratzen dugu 16. puntua. Osongi, 15. puntuan eztabaidatuko da eskualdeko osasun zerbitzuari buruzko mozio proposamena eta udaltalde bakoitzak egingo du dagokion irakurketa. Hori honela, atzeratuko ditugu aurreikusita zeuden 14. eta 15. puntuak, 16. eta 17. puntu izatera pasako dira. Jasota idazkari jauna? Bai? Ongi badirotzu zue, gai zerrendari onarpena emango diogu, aldeko bozkak. Onartuta, onera gerturatu zareten herritarrei norbaitek euskaraz ulertuko ez balu, badaude itzulpen zerbitzua jarraitzeko aukerako aparatu batzuk, ez dakit norbaitek behar badu, eskatu ditzala eta hortxe daude, bale? Hasiera emango diogu udalbatzari, gogoratuz
herri eragileek aurkeztu dituzten bi mozioak eztabaidatuko ditugula martxoko aktaren onarpenaren ostean, naiz eta 14. eta 15. puntuak izan berez gai zerrendan ados. Beraz, hasiko gara lehenengo puntutik, 2025ko martxoaren 27ko aktaren irakurketa eta onarpena bidezkoa bada, ez dakit norbaitek zerbait esateko baduen. Onartzutzat emango dugu beraz. Eta jarraian pasako gara, Bidasoako psikiatria zerbitzuari dagokion mozioa, F Salud Mental Bidasoaren izenean, edo familiaz ulertzen dut izango dela, Mikel Martiarenak erregistratutako mozioa aurkeztuko du bera hemen dela, eta argitzeko udalbatzaren formatuan berak aurkeztuko duenez etendura bat egingo dugu, eta ondoren bere aurkezpenaren ostean udaltaldeek edukiko dugu bestetan bezala gaiari buruz jarduteko aukera. Beraz, Mikel, zurea da hitza, mesedez mikrofonua hartu eta zuk aurkeztu mozioa. Piztu egin behar da, A ver, bueno, eskertzen dugu etengabeko elkarrizketa eta aldearen egoteagatik eta elkarguneak aurkitzeko egindako ahaleginak. Siempre hemos buscado el consenso respecto a esta situación que está con el servicio de psiquiatría infantil y bueno, hemos trasladado un texto que no da lugar a interpretaciones, pedimos lo que pedimos, que se restituya un servicio que hemos tenido hasta ahora, que se mejore en la medida de lo posible. Esto es una petición popular, nos han pasado alguna enmienda que luego no sé si saldrá o no saldrá, pero bueno, no pretendemos que ningún partido, bueno, pues tome parte ni para bien ni para mal, sino que queremos presentarlo como está. Y bueno, estamos viendo una situación un poco especial porque, claro, nos estamos teniendo que desplazar a Donosti, faltando al trabajo, los chavales faltando más horas al colegio. Tenemos un servicio que, como tantos otros, está fallando. Está fallando y lo que queremos es que, bueno, que se restituya y que este pleno nos apoye a la hora de solicitar y pedir y exigir un poco pues que se vuelvan a restituir estos servicios en el Bidasoa, estos y otros, y mejorar. Poco más tengo que decir. Bueno, no sé, sí, que hay un seguimiento a los chavales, que bueno, que estamos perdiendo muchos. Eskerrik asko, Mikel. Orain udaltaldei emango diegu berriro hitza eta udalbatzaren formatu ohikoan sartuko da berriro. Ahotsan hitzen izenean, Lupe, mesedez. Bai, arratsaldeon, lehenik eta behin zuen lana eskertu nahi dizuegu. Eskertu ere herritar guztion etxea den hontara zuen mozioa ekartzeagatik. Eta hain garrantzizkoa den gai hau eztabaidagai izateko aukera emateagatik. Azken urteotan osasun mentalarekin zerikusia duten gaixotasunen eragina areagotu eginda gure gizartean. Eta osasun zerbitzuek erronka handia dute egoera horri erantzuteko. Gaur egun eta etorkizunean,
Osasun mentalarekin zerikusia duten gaixotasunak modu egokian hartatzea da osasun zerbitzuen erronka handienetako bat. Haurren psikiatria arloak Bidasoako eskualdean 600 paziente inguru hartatzen dituen zerbitzua da. Tamalez, zerbitzu honen beharra gero eta handiagoa izango dela badakigu. Eta egoera honen aurrean uste dugu kalitatezko zerbitzua bermatzeko, eskualdean zerbitzua indartzea beharrezkoa dela. Gure ustez, hori da gure adingabeei eta ondorioz haien familiei merezi duten kalitatezko eta hurbiltasunezko zerbitzua bermatzeko modu bakarra. Zerbitzua eskualdean mantentzea eta indartzea da bidea. Gure aldetik, maila instituzionalean herritarren interesak defendatzen jarraituko dugu. Zuen aldarrikapenak gureak egiten ditugularik. Adierazitako guztiagatik, gure bozka zuen mozioaren aldekoa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, EAJaren izenean, Gonzalo. Bai, mi esker. Zalde hondenekeri. Batez ere, nahiko nuke azaldu pixkat nola dagoen egoera gaur egun. Ne ustez astelehenean izan zuten bilera bai bi alkateak, bai Irungo eta Hondarribikoa, eta bertan plazaratu zitzaien nola zegoen egoera gaur egun. Tamalez, otsaila bukaieran, psikiatria arloan zegoen medikoa jartu zuen, eta plaza hori kubritzeko nahiko lan daka Osakidetza gaur egun. Baina ez plaza hori bakarrik daude beste pilo bat ezin diela bete. Horren inguruan, Osakidetza zin diot lanean ari dela hori betetzeko, baina ezin du bete. Ez dulako medikurik aurkitzen, ez dulako profesionalik aurkitzen. Eta hori, eta indartzeko nahi horretan, beste bigarren lanpostu bat sortu berri du. Beste bigarren lanpostu bat berri sortu du. Zertarako, bihartik aurrea, ekainetik aurrea, OPE bat abian jarriko da, profesional batzuk plaza hori betetzeko. Bertan, 24 pertsona aurkeztu dire. Eta inbarko da, OPE hori, eta OPE ondoren, beraiek aukeratu beharko dute bere lanpostua. Osakidetzak den egiten ari da horretarako. Ez da, zerbitzuak kendu Bidasoatik. Kubritzen denean plaza hori, ingo da bete. Eta hortan dabiltzate. Bestaldetik, badakigu denontzat oso lana, dirua, denbora, eta da hemendikan Donostira jutia. Badakit, eta zindagizuet, batzutan, batzuk aldute laskarrago jun eta besteak mantsoago. Baina dakagu konexio onak, area juteko. Lehen bai lehen, presioa sartzen nahi gea, bai zuek eta bai guek Osakidetzari. Hori lehen bai lehen betetzeko. Baina administrazio batzutan ez dihoa hain askar. Gauzargi bat nahi dut izan. Konsulta ez da desegin. Donostira eraman dire kasuak medikoa etorri arte. Eta lehen bailen etorriko dire. Alde ditugu nahi ditugun bertsioak ikusi, nahi ditugun bertsioak entzun, nahi ditugun bertsioa sinistu. Baina Osakidetza den egiten nahi da hori bermatzeko. Eta orain arte, lanpostu mediku bat zegoen horretarako, eta guain bi egongo dire. Eta betetzen denean, bi egongo dire. Eta izango dugu kalitatzezko zerbitzu bat. Beraz, gauz batzuk badire hemen ezin dituguna onartu, testu honetan, baina azken finean, bai zuek eta bai hemen gauden guztiok, argi dakagu zer nahi dugun. Kontra ezin diogu bota, baina alde ez dare. Beraz, abstenitzen gera eta jarraituko dugu alderdi moduan gure agintaria dauden lekuetan presio sartzen, hau dena alden eta azkarrena zuzentzeko. Zindagizuet. Beraz, ni esker denekeri. Eskerrik asko, Alderdi Sozialistaren izenean, Josu. Bai, gure aldetikan, gure bozka ados izango da, alde. En todo caso, yo entiendo la preocupación porque al fin y al cabo siempre tenemos a un familiar que afecta todo el tema de psiquiatría. Está claro que hay una preocupación importante y dado que, bueno, sobre todo cuando tratamos con personas menores y niños fundamentalmente. Por nuestra parte, entendemos un poco la preocupación, sobre todo de lo que está pasando en la zona, sobre todo en la gente,
Y hay una cuestión que, hombre, yo globalmente es un tema que nos parece correcto. Hay algunas frases que, hombre, que yo me gustaría, por ejemplo, cuando decís el tema de la subcontratación especial yo creo que a Osakidetza no tiene que subcontratar a nadie. Los médicos son los médicos y no es que subcontratar. Es Osakidetza el que tiene que hacer y deshacer sin subcontratar. Ese es un poco, en fin, no es un tema. Y luego también lo que decís aquí, el tema de lo que es la presión a la consejería y tal. A ver, yo creo que lo que tenemos que hacer es resolver las cuestiones. Me refiero que en la política, los que somos los políticos tenemos que resolver esta cuestión. Y, en todo caso, lo que yo emplazo es al Consejo Social del Bidasoa, que en este momento está constituido, esta cuestión se tome con la máxima serenidad, con la máxima urgencia. Y, en todo caso, desde los partidos políticos, hagamos el esfuerzo necesario para que este tema se resuelva cuanto antes, porque es verdad que nos afecta a las familias, y estoy convencido de los que estéis aquí también, pero también los que están en este lado, también tenemos familiares que tenemos este problema, os lo digo en serio. Por lo tanto, nuestro voto va a ser a favor, porque entendemos que el tema, este es un asunto de suma importancia, que hay que resolverlo, sobre todo porque tratamos con personas menores, con niños, familias, y que a veces pues, los críos no son muy expresivos a la hora de dar la enfermedad y de alguna forma nos preocupa. Y esa situación la tenemos que resolver en la cercanía, no en la lejanía, en lo cual nuestro voto va a ser a favor. Eskerrik asko, Josu. Mesedez audioa EH Bilduren izenean. Garoa. Bai, arratsalde-on guztioi, lehenik eta behin eskerrik asko gaur onera mozio hau ekartzeagatik, azalpenak emateagatik, aurreko bileran ere zuzeneko informazioa emateagatik, eta gure iritzia da argita garbi osasunaren zaintza, osasungintza publikoa, kalitatezkoa eta gertukoa izan behar dula. Momentu honetan, ematen dunez, medikua joan delako 700 haur hartatzen zituen bakarrak joan delako lertu da, baina dagoeneko pertsona bakar batek 700 aurre jarraipen egitea eta hain konplikatua denetan, erakusten duena da planifikazio eskasa. Egia da, gizarteaz dagola erresa, egia da zaila dagola jendea bilatzea, baina, prebizio bat egiten baldin badezu, beti erresagoa izango da. Alderdi horregatikan, guk EH Bildu bezala, badazpadare esaten dut, azken finean parlamentuan ere egonez, lanketa horretan bagaudela, Osakidetzaren inguruko planteamendu zuzenak eta proposamen zehatzak baditugula, eta lehen esan den bezala, gure jarrera da, udaletik noski eskakizun hau egitea, mozio honi alde bozkatzea, baina era berean Eusko Jaurlaritzan dagokion lanketa eta presioa ere egitea, ze etorriko da, aterako da, egingo da, baina bitartean egunerokoa gogorra da, zaila da, aurrak dire, zuek zehazte, eta argi erakusten duena da, eta azkeneko bileran pixkat aipatzen genuna, sentsazio orokorra, eta behin eta berriz ere aipatu duzula, orain gaude psikiatria infantilaki, baina familia berdinan gertatzen zaizunea psikiatria, urologia, bestea esatezu zer da, hau. Ordan, azken finean osasun publikoa, kalitatezkoa eta gertukoaren dagoen edozein aldarrikapenaren alde, gu horregongo gara eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Garoa. Jasota zuek aldetik erantzunak? Bai. Bozkatzeari ekingo diogu, 14. puntuan Bidasoako psikiatria zerbitzuari buruzko mozioaren aldeko bozkak. Aurkakoak, abstentzioak, gehiengo onartua beraz. 15. puntura pasako gara ondoren, Osasun Bidasoa plataformatik Bidasoa ospitalieko pediatriako larrialdien arreta berreskuratzeari buruzko mozioa, beraiek ere hemen dira, eta horregatik jorratuko dugu puntu honetan, eta hitzartzeko prestutasuna erakutsi dutenez, zuena da hitza, mesedez hartu mikrofonoa eta aurrera.
Arratsaldeon, entzuten da. Bueno, Osasuna plataformatik gatoz, eta Osasun Bidasoa plataformak zuengana jotzen du Hondarribiko udaleko osoko bilkuran mozio bat onar dezazuen. Egokitzat joz ez gero. Gure aldarrikapen bat babesteko. Bidasoa ospitaleko pediatriako larrialdien arreta berreskuratzea. Izan ere, apilaren 13an itxi ziren 36 urtez ondo funtzionatun ondorez. Bueno, no vamos a leer la moción porque ya la tenéis todos. Entonces, nos gustaría aclarar unos cuantos puntos. Nosotros en esta moción no estamos pidiendo que vuelva el servicio de urgencias de pediatría como estaba hasta ahora, porque ha sido un modelo fracasado. Nosotros estamos pidiendo que vuelva el modelo de urgencias, el modelo de pediatría hospitalaria que había hasta el año 2012. Hasta el año 2012 teníamos un modelo de urgencias hospitalarias o de pediatría hospitalaria como todos los comarcales de la provincia. En el 2012 se hizo una prueba que ha sido fallida, como podéis haber comprobado todos, y nosotros queremos volver a lo que teníamos. Entonces, quería también aclarar, se dice que no ha habido incidencias. Bueno, a día de hoy, a partir del 1 de mayo, quiero decir, esto se cerró 15 días antes y ya la gente sabía que no había urgencias de pediatría, a pesar de lo cual, en el hospital se ve una media de 5 niños al día, de los cuales 10 tienen que ser atendidos por un médico. Y en el PAC, en el ambulatorio, se ve una media de 13 niños al día, de los cuales 8 tienen que ser atendidos por un médico. Entonces, queremos dejar claro que esto es porque además la gente ya sabe que no hay urgencias de pediatría y se va directamente a Bye. Esto está sucediendo también porque se han dejado de registrar los niños que van a la puerta de pediatría y a la puerta del hospital no se les atiende, no se le coge registro, no figuran en ningún sitio por orden de la dirección, con lo cual tampoco sabemos exactamente. Estos que he contado ahora son los que han sido atendidos. Son atendidos por una enfermera. Y si la enfermera ve que está el niño muy mal, lo pasa a un médico de adultos. Y esto quiero que quede claro aquí para todos, supone que si Donosti está cerca para nosotros, también está cerca para los médicos. A un médico que vive en la zona no le cuesta nada ir a trabajar a Donosti. Y que si le meten la pediatría a los médicos de adultos que no están acostumbrados, sin médicos de urgencias, porque si yo soy médico y me están haciendo hacer algo, estoy capacitado, porque no se cogen los datos, con lo cual en la estadística anual va a salir 0 niños o 5 niños. Y bueno, pues si no coges los datos, por supuesto no van a aparecer. Nos parece gravísimo, estamos en una zona donde la población infantil está creciendo muchísimo, es casi una ciudad dormitorio. Yo vivo en Ventas y Ventas se está convirtiendo en un barrio dormitorio de gente joven con niños que no tienen atención pediátrica. Nos están dando la atención pediátrica telefónica de pueblos de la provincia más lejos de San Sebastián, no creáis que ni siquiera de Rentería, con lo cual te llama un pediatra que ni ha visto a tu niño ni sabe nada de él para hacerte la consulta telefónica. Eso de esta mañana, una llamada de esta mañana, no es que yo lo digo por decir. Este marrón, vamos a decir, le ha caído a las enfermeras.
Y le ha caído a las enfermeras porque son las que tienen que ver al niño. Ojo, verlo como yo os veo a vosotros, no valorarlo. No hay que cogerle la fiebre, ni la tensión, ni el pulso, ni nada. Solo verlo. Entonces, claro, una enfermera que está en la puerta y tiene que ver a ese niño sin valorarlo, ¿cómo hace su trabajo? Entonces, solamente se ven los niños críticos, cuando la enfermera lo ve, que está malito, pues lo pasa. Entonces, claro, nos parece que hoy en día, después de 36 años, con un servicio de pediatría que hasta el año 2012 era una maravilla para toda la comarca, que todos, porque vosotros sois jóvenes, lo habréis utilizado, y ahora no tenemos nada. Y por supuesto que Donosti está cerca, muy mal para aparcar y para todo, pero está igual de cerca para un niño que para un adulto. Y si te da un infarto, pues te vas a Donosti, ¿no? Es lo siguiente que nos van a decir. Si un niño puede, tú también. ¿O qué diferencia tenemos? Los kilómetros son los mismos para un adulto que para un niño. Creo que no podemos consentir que nos quiten unos derechos que tenemos adquiridos y que nos pongan disculpas de que no hay partos, de que sí hay partos, de que sí. No, queremos el servicio de pediatría como toda la provincia, como Mendaro, como Galdácano, como Mendaro, como Zumárraga, como Mondragón, como todo el mundo. Queremos un servicio de pediatría. No nos vale que estemos a 20 kilómetros del hospital de Donosti, que bastante saturado está ya. No sé si tengo que decir algo más, porque bueno, pues más que nada eso, creemos que es un agravio comparativo contra el resto de la población de Guipúzcoa y queremos que, a poder ser, pues nos apoyéis en esto. Hori dela eta, Hondarribiko udalbatzaren osoko bilkurari honako erabaki hau hartzea eskatzen diogu. Osasun sailari erreklamatzea Bidasoa ospitaleko pediatriako larrialdien arreta berriro martxan jar dezala. Osasun sailari erreklamatzea Bidasoa ospitaleko pediatria zerbitzua berreskura dezala. Osakidetzari eskatzea behar diren famili mediku eta pediatra ziurta ditzala osasun zentroetan, arreta normalizatua berreskuratzeko. Osakidetzari behar adina espezialista eskatzea itxaron zerrendak murrizteko eta urologiako eta haur eta gazteen psikiatriako kontsultak berriro irekitzeko. Mila esker. Eskerrik asko zuen argi hitz egiteagatik. Orain berriro udal taldei emango diet hitza. Ahotsan hitzen izenean, Lupe, mesedez, zure da hitza. Bai, eskerrik asko zuen ekarpenagatik eta egiten duzuten lanagatik. Argi dago, osasun sailean azken hamarkadetan hartutako erabakiek gaur egungo egoerara eraman gaituela. Azken urteetan herritarrei eskaintzen zaizkigun osasun zerbitzuen kalitatea gero eta okerragoa da. Profesional gabezia, itxaron zerrenda onartezinak, azpiegitura zaharkitutak eta zerbitzuen murrizketa ezinegona eragin dute herritarrengan, hau da, gu guztiongan. Zuen leloa arazo honen aurrean handitu, berritu, hobetu da, eta hori da bidea. Dagoena berritu eta hobetu eta beharraren arabera handitu. Azken aldian, osasun sailetik norabide aldaketa bat adierazi zaigun arren, azken aldiko erabakiek egoera okertu dute, gure eskualdean urgentzia pediatrikoak desagertzea ekarri baitu. Zuen aldarrikapenak gureak egiten ditugu eta mahai instituzionalean defendatuko ditugu. Beraz, gure bozka aldekoa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. EAJaren izenean, Gonzalo, zure da hitza. Mi esker, arratzaldeon berriz, tendekeri. Pues me toca hacer un poquito la defensa. Yo creo que muchas veces las críticas suelen servir para mejorar, pero también nos tenemos que dar cuenta que tenemos un servicio de salud pública que se puede mejorar muchísimo y seguirá mejorando, pero a nivel estatal es la mejor. Lo que no se puede decir es que no se han mejorado las listas de espera, que no se han mejorado las inversiones
Y este mismo relato tuvimos aquí hace unos meses con las obras del quirófano que vinisteis también. Podemos pedir lo que sea, pero aquel día se pidieron inversiones. El Gobierno vasco va a destinar a Bidasoa 50 millones de euros para mejorar tanto los quirófanos, Oñaurre y el ambulatorio centro de Irún. Las listas van para abajo a nivel general. Hay problemas para cubrir las plazas. Todos sabemos, para sacar una plaza de médico, los MIR, los famosos MIR, lo que están costando salir adelante. Plaza que sale, plaza que se cubre. Plaza que sale, plaza que se cubre. Todos los MIR que se están licenciando en las universidades están trabajando. Lo que no podemos permitir es decir y ser muy alarmistas. Las alarmas y las críticas son buenas y hay que tratarlas donde hay que tratarlas. En el Consejo Social anterior, este tema de los pediatras no se trató. En el siguiente, que es ahora en junio, se va a tratar. Este cambio se debió. En aquella reunión, aquellas mociones que se presentaron en este ayuntamiento, se peleó con el consejero de Sanidad que todas las decisiones había que contar con los profesionales. Con los profesionales. Aquella vez, después de aquellas reuniones, se consultó con los profesionales. Los pediatras dijeron qué es lo que querían para mejorar el servicio a nuestros hijos. Con las urgencias, sí, se va a perder la urgencia de unas horas. Pero se le va a atender de todos los días en el PAC, nos va a costar ir al PAC de urgencias, porque todos tenemos en mente que una vez que estamos nerviosos porque nuestros hijos están malos o han tenido un accidente o por lo que sea, vamos al hospital directamente. Pero en el PAC se le va a atender igual. Y eso lo dijeron los pediatras. Los pediatras dijeron que no iba a ser un cambio a peor, sino que nuestros hijos no se tienen que preocupar, que van a estar mejor atendidos. Lo dijeron los profesionales, no nosotros. Vinieron a los ayuntamientos a explicárnoslo. Lo explicaron a los demás profesionales y creo que a vosotros como plataforma también. No podemos, en serio os digo, poner tantas alarmas que todo funciona tan mal, porque no es real. ¿Se puede mejorar? Por supuesto que se puede mejorar. Y entre todos trabajaremos para mejorar. Pero tenemos un servicio público de salud que es una envidia. Y se puede mejorar, siempre. Por lo tanto, ya que no se me va a dejar defender la moción alternativa, la voy a leer. 1. Reclamar al Departamento de Salud y Osakidetza que el modelo del servicio de pediatría implantado responda a criterios de seguridad y de calidad asistencial para las y los niñas y niños que asisten a los Bidasoa, en los términos que expuso el equipo técnico de Osakidetza el pasado 15 de abril al conjunto de los grupos municipales. 2. Reclamar al Departamento de Salud fortalecer la asistencia pediátrica en la atención primaria, con los más profesionales y ampliando los horarios, en la línea del nuevo modelo puesto en marcha desde el 1 de mayo de 2025. 3. Reclamar a Osakidetza hacer atractiva a la comarca del Bidasoa en el proceso que se está realizando con la OPE de plazas de difícil cobertura y con este escenario de falta de médicos y médicas existente en el conjunto del Estado. De manera que Osakidetza intenta atraer al mayor número de especialistas posibles a las plazas existentes, pero que carecen de profesionales en este momento. 4. Reclamar al Ministerio de Sanidad el compromiso con la gestión más flexible del sistema MIR para posibilitar que se amplíe el número de profesionales a los sistemas públicos de salud, al tiempo que flexibilice los plazos y permisos para los residentes altamente cualificados. Pueden incorporarse al ejercicio de la asistencia sanitaria. 5. Reclamar al conjunto de las instituciones implicadas, Departamento de Salud y Educación del Gobierno vasco, Osakidetza, Ayuntamiento de Irún y Ayuntamiento de Hondarribí, a acordar y suscribir antes del 15 de julio el acta de negociación del proyecto general de actuación del Plan Integral del Bidasoa, que será previamente contrastado con el Consejo Social
del Bidasoa. 6. Reclamar al conjunto de las instituciones, Ministerio de Sanidad, Departamento de Salud, Ayuntamiento de Irún, Ayuntamiento de Hondarribia, ALAS y a los profesionales de Osakidecha, a las comunidades educativas, a los centros escolares, así como a los agentes sociales de la comarca del Bidasoa, a que unamos voluntades de manera sincera y responsable para ejercer mayor pedagogía acerca del sistema de salud público, evitando mensajes de alarmismo que puedan generar una sensación de inseguridad en los colectivos más vulnerables. 7. Instar a las instituciones públicas y a los agentes sociales a unar voluntades para hacer de la OSI Bidasoa un destino atractivo para los profesionales y alejado de cualquier crispación que penalice la atractividad de las plazas del Bidasoa. 8. Manifestar el compromiso de actuar de manera responsable, superando el uso de la salud como un arma arrojadiza y haciendo especial esfuerzo en la difusión de los principales prevención y promoción de la salud, aconsejados por el grupo de pediatras al que hemos tenido ocasión de escuchar, teniendo en cuenta las determinantes de salud que nos rodean en nuestro día a día y que dependen del conjunto de los agentes mencionados. Después de leer esto, el Grupo Nacionalista Vasco se va a abstener en esta votación. Mila esker, Igor. Eskerrik asko, eskatu nahi diot hemen gerturatu den jendeari hemen iritzi guztiak errespetatzeko modukoak direla, adierazpen guztiak egiteko eskubide guztia daukatela udal ordezkariek eta mesedez errespetu zentzuteko eskaera egin nahi dut eta bueno, aktan jasotzea ere eskertuko nuke hemen ez dela utzi mozio bat aurkezten, ez da egia, hemen utzi da mozioa aurkezten, mozio irakurtzen, eta bozeramaile batzordean adostutako moduan egin dela, kasu honetan EAJaren adierazpena. Hurrengoa hitzartzen Alderdi Sozialista, ez duzu hitzik hartuko, ados, eta EH Bilduren izenean, Garoa, zurea da hitza. Bai, arratsaldeon berriro ere, nik berriz ere eskertu eta egia da. Hemen etorri zitzaizkigun Osakidetzako zuzendaritza kontatzen Bidasoaldean zegoen ezinegona, pediatrak eta las pediatras, zazpi emakume etorri zitzaizkigun esaten beraien egoera jasan ezina zela. Eta ikasi genuen ezoiko egoera bat ematen zela Bidasoan, hau da, ambulategiko pediatrak, ospitalean zaintzak egiten zituztela. Eta behin eta berriz esaten ziguten hori ezoikoa zenez, pediatra horiek itzuli behar zirela ambulategietara. Eta ohikoena zela ospitaleetan pediatriarik ez edukitzea, guk ez genulako partorik eta erditze konturik. Gogoan dut eta berriz ere eskertuko dizuez, azken finean hemen beti gaude errelato kontuekin eta non jartzen dugun hasiera puntua. Eta gero zuek etorri zineten eta esan zen iguten argi eta garbi 2012 arte murrizketak egin arte ospitalean bazaudela 4 pediatra. Eta pediatra hoiek baztertu edo juntzirela kentzen eta orduan hasi zela ezoiko egoera hori. Nik propioki ere galdetu nien pediatra hoiei ea egia zen, beraiek bakarrikan ambulategian zerbitzua eman behar bazuten, beraien bajak gutxituko zirela eta benetan galdera zen ea pediatrak izango genitun. Galdera horreri erantzun ziguten baietz, baina beraien ordutegia daukate. Ez dute gero saldu diguten hori arratsaldeko 5 arte egongo direla eta ez dugula arazorik edukiko. Arazoak edukitzen ari gara, beraz, irakurketak ezberdinak izango dira eta nahi baduzu alarmistak EAJak esaten duna, baina ni beste hitz bat jarriko dut, gezurrak esaten ari dire. Eta paperean jarri den hori ez da egia bihurtzen. Beraz, Bidasoako eskualdean gainera aipatu genuen, pozik ginela, bide berri bat ematen zulako hasi ginela, kontseilu soziala entzutna izaten ari zela, azpiegituretan ere bide bat egiten ari zela, baina zein izan den sorpresa, urteetan aldarrikapen azpiegiturak izan baldin baziren, orain medikurik gabe gaudela eta zerbitzurik gabe gaudela,
Eta lehen aipatzen ziaten bezala, ez? Gernikan ematen dunez bere egunean ambulategi zoragarri eta eder bat egin zuten, baina itxita egon du da denbora guztian, ez dagolako medikurik. Ikusita horrelakoa gertatzen direla, ja alarmak sortzen dira noskiz, ez badago konpromesua zerbitzua ere 2012 aurretikan berregingo dela eta berrizek ere gaude errelato puntuetara eta bakoitza zer egin nahi duen. Beraz, pediatriaren ezoiko egoera bat konpondu dela esan dezakegu, pediatrek orain ez dutelako zaintza hori egin behar ospitalean, baina ospitalean ez daukagu pediatrarik. Orduan, 100.000 biztanleko eskualde bat bagera, beharrak argi daude, eta gainera, lehen esan dugun bezala, eta argi dago psikiatria infantila, orain pediatria, urologia, bestea, pilatzen ari dira, eta normala da, larun batean ere, Manifarako deialdia egina egotea, Bidasoako eskualdeak behar duelako benetazko osasun publiko, kalitatezkoa eta gertukoa. Ondorioz gure bozka aldekoa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. 15. puntuaren eztabaida izan dugu eta ongi badiritzozue Osasun Bidasoa plataformak Bidasoa ospitaleko pediatria larrialdien arreta berreskuratzari buruzko mozioaren bozketara pasako gara. Aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengo onartua beraz. Helduko diogu gai zerrendako 2. puntuari orain, 2025ko lehenengo hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea da, ordaintzeko bataz besteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuaren exekuzioari dagokiona. Urteko kontuen informazioa hiruhilero ematen da bai foru aldundiari eta baita udalbatzari ere, eta bertan aurrekontuen egonkortasuna eta finantza iraunkortasunari dagokion informazioa izaten da. Honela, merkataritza operazioetan bataz besteko ordaintzeko epea eta berankortasunari buruzko informazioari ere eman behar dugu hiruhilero. Honela, 2025ko lehenengo hiruhilekoari dagokionean, Hondarribiko udala, Hondarribi Alantzen eta Arma Plaza Fundazioak ia 3 milioi euro terdiko ordainketak egin ditu eta bataz besteko ordainketa 12,29 egunekoa izan da. Bestalde batetik, aurrekontuaren exekuzioari buruzko informazioa ematerako garaian, aipatu nahi nuke, martxoaren 31 arte, jasotako ekarpenak edo dirubilketa likidoa 4.375.000 eurotik gorakoa izan dela, eta gauzatutako gastuak edo ordainketa likidoa 4.270.000 eurotik gorakoa. Teknikarian txostenetan jaso dituzute xehetasun guztiak eta honekin beraz hiruhilekoaren informazioa edo berri ematea burutzen dugu. Ez dakit norbaitek azalpen gehiagorik behar duen. Nik bai aipatuko dut, esan dudala 2025ko lehenengo hiruhileko ordainketen berankortasunari dagokionean ia 3 milioi euro terdiko ordainketa egin direla eta gauzatutako gastuak aipatu danean exekuzioari dagokionean 4 milioi euro terdi ia aipatu dudala eta hor badagola ia milioi bateko diferentzia eta horren justifikazioa da berankortasunari dagokionean 2025an sartutako fakturak bakarrik kontutan hartzen direla eta gastuaren exekuzioari dagokionean 2024ko abenduan jasotako fakturak ere bertan jasotzen direla eta kopuru horren diferentzia hortikan ulertzen da. Denak ulertuta edo? 2. puntuaren berri ematea egin da. Pasako gara. Pertsonal saileko hiru puntu ditugu oso antzekoak direnak eta ongi iruditzen bazaizue berri ematea da baita ere eta 3., 4. eta 5. puntuen informazioa elkarrekin emango dut. 3 puntu hauetan hautaketa prozesuetako oinarriak onartzeari dagokion berri emateak dira eta testu inguru bat egitearren
Hondarbiko udalean urte luzeetako langilegoaren egoerari hobekuntza nabarmen bat emateko asmoz lanean dihardugu, aspaldi adierazten dugun bezala, eta honela lanpostu kopuru handitzea eta langilegoaren aldi baterakatasun egoera nabarmen murrizteko neurriak hartzen ari gara. Erronka ez da makala, izan ere, egonkortze prozesuetatik ia 40 langileren egoera egonkortu egin dela aipatu izan dugun bezala, 140ko aldi baterakotasun tasan geratu gara egonkortze prozesu hori burutu ostean. Hau da gutxi gorabehera, hemen osasun langileak eta hezkuntzakoak ere egongo dira gutxi gorabehera egonkortze prozesuak burutu aurretik osasungintzan eta hezkuntzan zegoen aldi baterakotasun tasan geratu gara guk egonkortze prozesua egin ostean. Oinarri hori hartuta, hemen udalkideok garenok badakigu 2023ko abenduan tokiko gobernu batzordeak urtean hitzeko lan eskaintza publikoa onartu zuela eta 2024ean ere beste lan eskaintza publiko bat ere onartu egin genuen. 23an 30 lanpostuz ari ginen hitz egiten eta 24ean beste 14 lanpostu gehiago jaso ziren lan eskaintza publiko bitartez datoz hurrengo 3 urteetan oposaketa bitartez betetzeko saiakera egiteko. Uste hau kontutan hartuta, Hondarbiko udalak urtarrilean 5 administrari plaza eta 2 arkitektu plazaren deialdia egin zuen. Martxoan 5 udaltzain plazaren deialdia ere kaleratu du eta urte honetan zehar aurretik adierazitako plangintzari jarraituz beste deialdi batzuk ere egikaritu nahi dugu. Gaurkoan ematen dugun berri 3 prozesu gehiago dira eta langile ordezkariekin oinarriak adostu ostean tokiko gobernu batzordeak begionez ikusi zuen deialdi hauek burutzeari. Eta deialdi hauek dire alde batetik 4 administrari gehiago konkurtso posizio bitartez eta txanda irikian deialdia egitea, hala nola estatistikakoa, idazkaritzakoa, kontratazio sailekoa eta baita gizarte zerbitzutakoa ere. Eta gero beste 2 prozedura administrazio orokorreko teknikariei dagokionean. Plaza bat bakoitzean eta kasu honetan 2 prozesu desberdin egin dira, alde batetik bata kontratazio saileko arduradunarena eta bestea hiringintzako administrazio orokorreko teknikariena, beraien oinarriak oso desberdinak zirelako eta 2 prozesu desberdinetan egitea erabaki baita. Prozedura hauek jada Gipuzkoako boletina ofizialean publikatuta daudela ere jakinarazteko baliatzen dut eta azken urratsa izango da estatuko aldizkarian publikatzea eta behin estatuko aldizkarian publikatzetik izen emate epea zabalduko da eta gero ja prozedura guztia martxan jarriko da. Badakit estatuko aldizkarira ere bidali dela, baina oraindik gaurko egunez ez dago publikatuta. Baina aurki izango dira deialdi hauek indarrean. Beraz, azalpen honekin 3., 4. eta 5. puntuko berri emateak egiten dira, eta ez dakit norbaitek zerbait galdetu nahi duen edo baloraziorik egin nahi duen. Bai, Kalixa zurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Arratsalde on guztioi. Ondo azaldu duzu zer den. Aurreko plenoan eztabaidatu genuen edo ekarri zen ere bai udaltzaingoen plaza horiek eta horretarako batzorde bat ospatu zen alderdiko oposizioan gaudenok horren inguruan informazio jasotzeko. Kasu honetan tokiko gobernu batzarreko akordio baten bitartez egiten da eta bai eskertuko genuke udal kudeaketaren inguruan batez ere azkeneko urte terdi honetan 2 urte hauetan eta lehendik hasitako egonkortze prozesua dela eta guri informatzea batzorde batean. Eskerrik asko. Beste baloraziorik? Bai, Josu? Nik uste dut... Honi berriz, behin eta beti aipatzen dut, eta esaten dut,
personal gaiak oso garrantzitsua dire, azken finean udaletxe baten funtzionamentuan inguruan beharrezkoa dire, pero en todo caso ya me hubiera gustado que antes de traer a pleno estas propuestas que pueden ser, que me parece muy bien porque son sustituciones, hubiéramos tenido información en alguna comisión de personal, en el cual de alguna forma se expusieran, pues dentro de lo que son las estrategias de mejora del ayuntamiento, del funcionamiento, me parecen correctas, porque al fin y al cabo el funcionamiento es fundamental para un buen servicio, pues estas cuestiones, antes de traer al pleno, se informen en comisión y lo podamos discutir, porque este tema es un asunto que de alguna forma lees, por ejemplo, en la comisión de gobierno, pero bueno, lo lees, pero bueno, no hay un debate en el sentido de la comisión de personal. Y tengo que decirte que llevamos bastante tiempo que no nos hemos juntado a nivel de personal, en el cual yo agradecería por parte del equipo de gobierno que cuando haya estas cuestiones antes pasen por una comisión de gobierno, por lo menos informativa. Bai, Bilduren izenean, bueno, argipen batzuk egin behar ditut egindako balorazioen inguruan, esan dut plangintza baten oinarrian daudela deialdi hauek, 3 urterako plangintza onartu zen, konpartitu zen, ze lanpostu atera beharra zeuden oposaketa deialdi bitartez, uste dut udalbatzan bertan batzordean ere hitz egindako gaia dela, gu plangintza horren baitan ari gara egiten ari garen deialdiak. Beste alde batetik, sustituzioak ez dira plazak betetzeko oposaketa lehiaketak. Ez dira sustituzioak, Josuzuk esan duzun bezala, baizik oposaketa konkurtsoak dira plazak betetzeko udaletxe honetan, eta eskumena daukan organua tokiko gobernu batzordea da, eta horregatik tokiko gobernu batzordetik pasatu behar da deialdi hauek publikatu aurretik. Baina berriro ere diot, hau plangintza baten oinarrian dagoela, datozen urteetan hainbat deialdi egin beharrean aurkitzen gara. Lehen aipatu dut 23an egintzela lan eskaintza publiko bat, 30 plazakoa, 25 txanda irekian eta beste 5 barne promozio bitartez ez banago oker, eta 24ko deialdian izan ziren 14, 6 txanda irekian eta 8 barne promozio bitartez egitekoak, eta horiek 3 urteko epean gauzatzen jun behar dira, eta nik uste dut informazio hori partekatuta dagola, denok badakigula, eta horren baitan deialdiak banan egiten jun behar gara modu gradual batean, eta ez dut ulertzen esatea informazio hori ez dagola, ez dela partekatu, alde batetik bai batzordean hitz egin da dagolako, udalbatzan ere planifikazio hori hitz egin delako, tokiko gobernu batzordearen aktak bidali egiten zaizkizuelako, eta uste dut informazio guzti hori badagoela, eta aldian aldiro egiten diren deialdi horien berri badaukazuela. Aprobetxatuko dut eta aurreratuko naiz, eta bide batez hemen gaudela, esango dut, datozen hilabeteetan ere beste 2 edo 3 deialdi gehiago gutxienez egitea aurrikusten dugula, momentu honetan oraindik oinarriak lantzen eta langile ordezkariekin ere eztabaidatu behar dira, baina hori etorriko da. Eta balioan jarri nahi nukena da, hori ez, hemen espanago oso oker 2001 urtetik 2025 urtera, 24 urte amaierara, egonkortze prozesuak salbu, 2 oposaketa lehiaketa burutu direla, eta 2025 hasi dugun ezkeroztik, lehen aipatu dut zenbat deialdi egin ditugun, eta guztira ez banago oker dire 5 administrari, 5 udaltzain, 2 arkitektu plaza, hau da ja 12, gehi orain deituko ditugun beste 4 administrari 16, eta 2 administrazio orokorreko teknikari 18 plaza atera ditugu urte bakarrean oposaketa deialdi bitartez betetzeko. Zain nahi dut, hasieran esandako erronka handia da, oso erronka handia da, lan asko egiten ari da,
plangintza baten barruan egiten ari da lanketa guzti hori, eta plangintza hori zuek guztiokin partekatua izan da, eta jarraituko dugu. Nik espero dut gutxienez 22 lanposturen deialdiak oposaketa bitartez 2025an ateratzeko aukera izatea. Eta gero horrek ere, kriston lanketa dauka, ez da deialdia egitea bakarrik, baizik prozedura guztia egin behar da, mailak osatu, izen ematen dutenen zerrendak osatu, epaimaiak osatu, azterteketak egin, ebazpenak egin, horrek emango du kriston lanketa, baina lanketa volumen izugarri handi batean sartu gara, eta horretan jarraitzeko asmo guztia daukagu. Bai, Josu? Igor, me parece muy bien. Pero simplemente yo lo que pido, me parece muy bien que haya una propuesta, que haya un camino marcado, que está, es decir, las cuestiones de personal ya más o menos tienen un proceso. Simplemente que lo que digo es que cuando, como en este caso, que hay ofertas, en ese sentido, que hay una serie de, en el tema de personal que se van a plantear, pacote administrativo, es un arquitecto, simplemente, más allá de que lo que es en la Comisión de Gobierno lo habléis, simplemente tengamos una reunión de personal en la cual se nos transmita que dentro de lo que es esa planificación se van a sacar estos puestos. Porque a mí sí me gustaría también que en esa comisión preguntar al comité de empresa cuál es su posición. Es decir, eso es lo que estoy planteando. Está muy bien todo lo demás, pero simplemente cuando hay una cuestión en la cual se trae al pleno estos temas, por lo menos hay una comisión y de alguna forma tratarlos, decirnos, hemos decidido esto, ¿qué os parece? ¿Cómo está? Va en esta línea y el comité de empresa que está ahí, oye, ¿cómo lo veis? Simplemente eso, no pedir otra cosa. Eskerrik asko, Josu, nik simplemente ere esango dizut, eta azalpena eman dut, enpresa komitearekin edo langile ordezkariekin adostutako oinarriak egiten ditugula. Eta adostasun horretara iristeko hainbat bilera egiten dira, eta nozbait ez baldin badago adostasunik enpresa komiteekin edo langile ordezkariekin, hitz egingo dugu, baina batzordetik pasatu da zein den plangintza. Lan plangintza ezagutzen dezute. Deialdiak egiten diren aldiro informazio guztia daukazute. Tokiko gobernuko batzordearen bai deialdia eta bai akta jasotzen duzute. Nik ulertzen du, Josu, ez dakit zuk nahi duzun gaur eskatzen duzun batzorde bat deitzea, saiatuko gara deitzen, baina uste dut informazio guztia daukazutela eta udalbatzan esaten dizuet gaur, datozen hilabeteetan aterako direla beste prozedura batzuk, memoriz ari naiz orain, baina apuntatuta daudela esango nuke, arkitektu teknikoen beste 2 plaza, jardutketa ekonomikoetako teknikariaren ere plaza ere ateratzeko asmoa daukagu, gizarte langileren baten plaza ere ateratzeko asmoa daukagu, aurtengo urtean zehar, eta balio beza azalpen honek informazio hori ja emantzat izateko. Eta espero dut gure lan dinamikan hurrengo udalbatzan beste deialdiren baten berri emateako aukera izatea ere. Honela beraz, 3., 4. eta 5. puntuen berri ematea emantzat jasoko dugu. Pasako gara 6. puntura, partiden arteko transferentziaren ondorioz kredituak aldatzeko proposamenari dagokiona da. Abenduan onartu genuen 2025erako aurrekontu orokorra, eta ildo honetatik aipatu genuen aurrekontu hori errealitateari ahalik eta gehien irudikatuko zitzaion irudi bat izatea nahi genuela, eta horretarako neurriak hartzen ari ginela modu gradual batean. Apirilean zehar, udaleko hainbat departamentutatik eskaera jaso genituen aurrekontuaren handitze baten beharra adieraziz, baina guztiok gogoratuko dugu udalbatza honetan eztabaidatu genuenean 2024ko kontu likidazioaren inguruan
zenbait talde kritikatu egin zutela aurrekontuaren gastu betetzen maila ia 170%koa zela. Bueno, naiz eta azken urteetan betetzen maila hori 150 ingurutik asko egin duen gora, hala eta guztiz ere, hemen kritika ugari entzun genituen. Egoera honetan eta eztabaida horretan jasotakoetatik lanean aritu naiz Ogasun Sailarekin batera. Alde batetik aurrekontuen betetzen mailaren araberako azterketa bat eginez, bestetik gastuei aurre egiteko ditugun barne baliabideei begiratuz ere. Alde batetik zenbat langile ditugun, beste alde batetik kontrataziorako daukagun plangintza adibidez, eta azkenik ere aztertu behar izan dugu foru arauak dioena aurrekontuen aldatzeari buruz. Guzti hau kontutan hartuta iruditu zaigu aurrekontuan jasota dauden partidetatik finantzatu aldirela Hondarribiko udalean 2025ari begira ditugun erronkak ditugun baliabideekin. Eta sailetatik adirazi zaizkigun beharri erantzuteko aurrekontuan dauden partiden arteko mugimenduak egitea proposatu dugu. Baina mugimendu horiek badituzte muga batzuk, lehen esan dudan foru arauan oinarrituta, eta horrela kredituak kontu batetik bestera mugitzeko bereziki programa funtzionalean artean gertatzen denean udalbatzaren onarpenaren bidez egin behar da. Saiatu gara egindako aldaketa horiek ohiko gastu direnak ohiko gastuen partidetatik leku aldatzen eta inbertsioak direnak inbertsioen partidetatik leku aldatzen ere. Hau da, proposatzen genituen aldaketak ziren kapitulo berdinen barruan. 2. kapituloa ohiko gastuak, 4. kapituloa transferentziak eta 6. kapituloa inbertsioak bereziki sailkatzen direnak. Aldaketa horiek saiatu gara egiten beti ere kapitulo bakoitzaren barnean. Eta neurri honekin espero dugu, bai sailean eta bainik ere, udalaren egikaritzean efizientzia handiagoa lortzea, eta datorren urteko aurrekontuari dagokionean ere, oinarri bezala irudi fidel hori are eta maila sendoago batean lortzea. Honegatik, guztiagatik, txostenean zehazten diren 875.000 euroko aldaketa egitea proposatzen da, partida batzuk murriztuz eta beste batzuk handituz. Ez dakit, galderarik, baloraziorik egin nahi den, bai, Gonzalo? Arratsaldeon berriro. Ondo iruditzen zaigu, batez ere aldaketa hau proposatzea, baina ezin duguna onartu da deus esan gabe egitea. Guk badakagu gure proposamenak egiteko eskubideak, guain gure proposamenak egiteko aukerak izango ditugu gure batzorretan eta eskariz eginez, zer nahi dugun, ze behar den hiri honetan, baina hau erabakitzea unilateralmente zuen buruan eta inorrei deus esan gabe, zai bidezko, ez dut bidezko ikusten. Batez ere urtetan ibili gera modu batean, zuen politikak onartzeko dire, baina aldaketak egiten baldin badire ohitura batzuetan gutxienez esan. Begira, urten nahi dugu, hola egin. Ez dugu kreditu aldaketa betiko moduan egingo ditugu partidak aldatzen, ere azkenean dela arpegilago aurrekontua makilatzea, baina hortikan aurrera gutxienez esan. Aipatu, egingo dugu, hola, bauzute proposamenak, egingo ditugu proposamen hauek. Eta proposamen horiek guk iritsiko gara batzordera, ingo ditugu gure proposamenak, eta zuek onartuko duzute, orain arte ez duzute aleik ere onartu guriak, baina hor jarraituko dugu, gure burrukan, baina gutxienez, gure hitza edo gure bolontatea o zer nahi dugun guri hiriarentzat jendeak ikusi dezan. Hori bakarrikan eskatzen dut. Nahi zu sistema aldatu? Sistema aldatu, ez dago arazoikan. Hortako zaude hor. Baina gutxienez aldatzen baldin baduzu gutxienez aipatu guri edo kontatu nola egin behar den jokabide guztiak. Eta hori nola ez dugu ondo ikusi nola egin den, kontra egingo dugu. Eskerrik asko, Igor. Besterik? Josu? Sí, yo creo que
cuando has empezado la intervención, de alguna forma todavía estabas con el rintintín de lo que es cuando tuvimos el tema del gasto, el cumplimiento de gasto. Cuando de alguna forma se te criticó, porque decías que de alguna forma el ayuntamiento, en este caso, había cumplido con el 90%, se os dijo que no, que era el 67 y el 47. Yo creo que esa especie de movimiento es el que de alguna forma te ha llegado, os ha llegado, no quiero personalizar, os ha llegado, de alguna forma a cambiar el criterio. A cambiar el criterio. En el sentido de que, de alguna forma, pues no se os pueda criticar, en el sentido de que, bueno, pues no hemos aumentado y al final no me puedas decir, oye, no se ha gastado lo suficiente. Pero eso no es un tema, eso no resuelve el problema de los ciudadanos. Eso, al fin y al cabo, es una respuesta a ti mismo, a vosotros mismos, a vuestra situación o a vosotros mismos. El ciudadano, en todo caso, necesita otro tipo de respuestas. Respuestas que, de alguna forma, van en sus problemas, en nuestros problemas. Y eso es lo que, de alguna forma, tenemos que responder. No en cuanto a la estrategia interna de lo que en este momento conviene o no conviene. Yo creo que el tema va por ahí. O, por lo menos, aparentemente va por ahí. Y en eso, cuando de alguna forma nos encontramos en la Comisión de Gobierno, la gran sorpresa que nos encontramos, por lo menos por mi parte, es que se me plantea una especie de 865.000 en partidas, en el cual se dice no, es lo que hay. No se pueda plantear por parte del resto de las fuerzas políticas, en este caso por el Partido Socialista, las cuestiones que de alguna forma quedan patentes cuando aprobamos los presupuestos, porque quedaron partidas pendientes, como es pues todo lo que es relacionado al tema de la telefonía en Hondarribia, etcétera, etcétera. Y nosotros, yo presenté una tabla de una serie de propuestas en las cuales la cantidad eran 400 y pico mil euros, en las que entraban desde el tema del parking de Javier Ugarte, el tema de las ayudas a los alquileres del pisos, y etcétera, etcétera. Entonces, me encontré con esa situación, pero no te preocupes. El próximo mes de junio, pues efectivamente lo voy a plantear. Porque yo creo que esta forma de hacer las cosas no es... Porque, claro, si tú durante todos los años has tenido una forma de actuar, o incluso vosotros en la oposición, presentábamos unas modificaciones de crédito que parecían a veces un presupuesto. Entonces, de repente, de la noche a la mañana, se plantea este tema, la fórmula, hombre, no me parece procedente, en lo cual yo os lo dije. O sea, porque lo dije en el sentido de que iba a votar en contra de esta posición porque me parecía una especie de alteración de las reglas de juego que hasta este momento lo estamos realizando. Entonces, simplemente esa regla de juego, pues bueno, no sé si hay que avisarlo o no, y hacerlas, es una alteración, en lo cual yo lo siento, pero creo que no, porque todavía, es decir, una cosa es decir, hay cuestiones que quedan pendientes todavía y que de alguna forma hay que resolverlos. Entonces, bueno, ya que en aquel momento no lo pude presentar porque de alguna forma no estaba en comisión, pues bueno, el mes de junio lo presentaremos y ya veremos a ver lo que pasa. Pero desde luego creo que el funcionamiento que hasta ahora, claro, habiendo además, cuando se hace la liquidación, teniendo un resultado presupuestario de 6.900.000 y un remanente de tesorería de 58 millones. Es así. Entonces, ante esta situación, lo que en ese momento tocaba era lo que era la modificación de créditos como siempre se ha hecho. Bueno, no. Parece que esta vez es partida por partida. ¿Para qué? Para que de alguna forma no tengamos un problema de decir, oye, no hemos cumplido en el tema de gasto. Es decir, no vamos a aumentar el tema de gasto porque si no, no lo puedo cumplir. Oye, si el ayuntamiento no tiene capacidad para hacer todo el tema de gasto, pues hombre, es su problema. Pero los ciudadanos tampoco pueden esperar a que cuestiones, por ejemplo, de ayudas sociales, pues estén paralizadas. Y esa es la cuestión. En lo cual, yo, este sistema y este procedimiento que os habéis impuesto, no estoy de acuerdo. En lo cual, voy a votar en contra. Mesedez itzaliko duzu mikro bat, eskerrik asko, ez dakite Bilduren izenean, Garoa. Bai, arratsaldeon. Bueno, argi gelditu dena da kudeatzeko, gestionatzeko eredu berri bat dela gaur ekartzen duguna, ohiturak aldatzekoa eta baita ere diru kontuetan. Pixka bat aipatzetikan 2025ko aurrekontuak izan ziren, ez? Hondarribiko udalak historian izandako altuenak, 29 milioien bueltan, baina hala ere, sail ezberdinetan gelditu ginen proiektu pila bat sartu gabe, eta horri ibili ginen kuadratu nahian genitun beharrak zegoen diruarekin.
seinalea atzeratutako lan asko dagola herri honetan egiteko. Orduan, zer da ikusitakoa? Gero, Igorrek aipatu duen bezala, kontratazioan zailtasunak daudelako, edo uste dut txostena irakurrita adibidez ikusten delako, autobusa badakigulako azkenean, oraindik ez dagoela martxan eta autobusarentzat gordetako diruak, ez ditugu ibiliko oraindikan autobusa martxan jarri artean. Ordan, hor badaude diru batzuk, ez direnak ibiliko. Ordan esate duzu, nondik hartzen duzu dirua? Oso aberatsa gera. Daukagu altxortegian diru pile bat, baina baldin badakigu, badagola dirua ez dena ibiliko, nik uste dut jokatu duguna da, etxeetan jokatzen dugun moduan, efizientzia horrekin, eta badakizuna baldin badakazu montoi bat ez duzuna ibiliko, eramaten duzu, erabiliko duzun beste horretara jakiten erantzuten ari zarela argi eta garbi Hondarbiko beharrei. Zelen aipatu dudan bezala, zerrenda oso luzea daukagulako eta gobernu plana ere anbizio handikoa delako. Orduan, aldaketa baten aurrean gaude, aipatzen ari garena da efizienteagoak izatea, saneatzekoana, niri egia esan, eta hola zaitezut, eta bere momentuan ere aipatu nun. Kritikatzea den 58, den 60, 70, nik uste dut norbera bere kontzientzia lasai daukala, eta jakitea herritarren dirua ibiltzen ari garela behar denerako. Eta gelditzea hor dirua ibili gabe hartzeko altxorteiak da, gero ez daukain ongo zentzurik. Orduan alderdi honetatikan, honen alde, bozkatuko dugu EH Bildutik. Eskerrik asko, argipen batzuk egin nahi nituzke. Izan ere, 2025ko aurrekontua 34 milioi eurokoa izan da, aurreko urtean izan zen 29koa eta aurrekoan 25 milioikoa. Beraz, eta lehen esan dudan bezala, kudeak eta ikuspegitik aldaketak egiten ari garela, hobeto jarduteko. Eta herriaren beharrak aurrekontuen debatean eztabaidatzen dira, eta aurrekontuen debate horretatik ateratzen diren partidak dira normalean izan beharko luketenak urte guztian zehar betetzekoak. Eta horrela, herritarrek ere ikusten dute urte hasieratik eta garbi daukate udalak edukiko dituen baliabideak zertan eta nola erabiliko dituen. Eta hori gardentasun kontu bat da, hori gobernu honaren jarduketa bat da, eta horretan ari gara hobetzen modu nabarmenean. Eta horretarako ezinbestean aldaketak egin behar dira. Eta Gonzalok esan duen bezala aldaketak ongira begirako aldaketak dira. Adierazi behartzen lehenagotik aldaketa hori edo batzordean adierazi behartzen eta eman behartzen azalpen guztia? Hombre, nik uste dut behin eta berriro aipatu izan dudala, udalkudeaketan aldaketak egin behar zirela efizientzia ikuspegi batetik asko genuela hobetzeko iruditzen zitzaigulako. Eta horretan ari gara, ezin da egun batetik bestera dena goitik bera aldatu, baizik gradualki aldatzen joan behar gera. Aurrekontuen debatean eta egin diren aurrekontuaren handitze nabarmen horiek oinarrituta zeuden bagenuelako ikuspegi bat non gastatzeko gaitasuna eduki dezakegu jasotzen ditugun baliabideen araberakoak. Eta horren arabera uste dugu urte hasieratik ahalik eta aurrekonturik handien aukitzearekin moldatu eta kudeatu ahalko dugula ahalik eta hoberen. Eta horregatik aipatu dut lehen, daukagun langilegoaren kopuruaren arabera eta daukagun kontratazio plangintzaren arabera, guk hori urte guztiko lan plangintza bat egina daukagu eta astez-asteroko lanketa batekin jarduten gara eta orain sartzea kreditu handitze batean 40 proiektu gehiago, ezinezkoa izango delako gero gauzatzea. Plangintzan urteko lan programa egina dagolako.
Baina eske, oroitu nahi dut, hemen eukidugula urteko plangintzaren debate hori. Zer jorratuko dugun 2025ean, eztabaidatu genuen 2024ko abenduan burutu genuen udalbatza hartan. Eta hori izan zen guretzat lan erronka, lan programa baten adierazlea. Saietatik adierazi zaigu behar batzuk bazituztela, eta ikusirik badaudela partida batzuk beste urtetan ere erabiligabeak geratu direla, partida hoietara jotzen da aurten gure plangintza horren erabilera alik eta handiena izateko. Eta datorren urtean horretan ere sakondu beharko dugu, zeren ez dugu lortzen guztiz oraindik metodologia oso bat burutzea. Baina hobetzen ari gara. Eta hau da, hobetze horren beste urrats bat gehiago. Eta Josu. Bueno, Josu ez, Alderdi Sozialista. Deigarria da. Deigarria da Alderdi Sozialistak aipatzea hemen ohitura aldaketa bat ematen dela eta beraien lanketa egiteko aukera nolabait oztopatzen dugula. Josu, egia da erregistro bitartez duela egun batzuk sartu duzula proposamen bat aurrekontuaren handitze baterako. Tartu dut molestia bat. Tartu dudan molestia da aztertzea abendurako aurrekontuen debaterako egintzen dituen proposamenetatik orain egin dituzun proposamenak konparatzeko. Eske debatitu ditugu ja udalbatza honetan guztiak. Debatituta daude orain aurkeztu dituzun proposamen guztiak abenduan. Baina eske mingarria bakizu zer den. Eta deigarria esango nuke. Alderdi Sozialistak estatu mailan ez ditu urteko aurrekontu debateak deitzen. Ez ditu planteatzen. Eta zuk nahi dituzu bi. Exigitzen dituzu nahi ez. Zuk exigitzen dituzu bi. Hau da, abenduan eginikoa zure proposamenak eta urte erdian nahi duzu proposamen berdinekin berriro beste debate bat. Alderdi Sozialista bera da edo beste alderdi sozialista bat da. Zeren ezin dena da egin gobernatzen duen leku batean ez aurkeztu ere egitea aurrekontuak eta debatitzen direnean eta bozkatzen direnean eta demokratikoki erabakitzen direnean esatea ez duzula aukerarik zure proposamenak aurkezteko. Errepikatu egiten dituzunean urtean birritan. Josu, zer da Alderdi Sozialista edo da Josu? Zeren hau ez dakit nola ulertu. Hemen arituko gara eta jardungo gara buru belarri prozesuak hobetzen. Etengabeko hobekuntza batean arituko gara lanean. Eta ari gara lanean. Eta ez da bukatu gure lana. Gure lanak oraindik hobekuntzak behar ditu. Aipatu duzu emaitza aurreko ekitaldiko emaitzaren datu batzuk aipatu dituzu. Ez duzun aipatu izan da 2024 urtean jaso genituen baliabideak baina €1.000.000 gehiago gastatu genuela. Hori ez duzu aipatu. Ez duzu aipatu ere altxortegi bat, kopuru bat aipatu duzu 58 milioi eurokoa. Nola murriztu den aurreko urtearekin alderatuta, ez duzu aipatu. Baina ez duzuna aipatzen da legediak, hau da, estatutik jasotzen diren legediak, hain justu estatuko aurrekontuen legedietatik etortzen diren murrizketak ditugula altxortegia erabiltzeko. Zuek aldatzeko gaitasuna duzuten lege horrek ez digu ahalbidetzen guri altxortegia erabiltzea egonkortasuna dela eta. Zuek daukazute giltza horrena. Estatu mailan aurkeztu itzazue aurrekontu orokor lege batzuk eta ahalbidetu ezazue guk Hondarribian aurrekontu lege horren arabera gure altxortegia erabiltzeko aukera. Eske legeak ez du ahalbidetzen eta
udal teknikarien aldetik behin eta berriro adierazpena egiten digute kontu zeuki sartzen dituzun gastu aurreikuspen horiek egonkortasun lege aurratuko dutela. Eta, klaro, nik prest nago gastatzeko aldudan guztia, proiektu interesgarrietan, baina eske muga batzuk ditut, lege muga batzuk ditut, alderdi sozialista dagonean kasu hontan botere legegilean eta botere exekutiboan. Eta ez daukat aukerari gastatzeko. Eta zu etortzea honera eta eskatzen diazu birritan egiteko. Bueno, Josu, uste dut zintzotasunez jokatu eskero edo aldatzen dituzute legeak, edo egiten duzu proposamena eta debatitzen da behin, eta egiten duzu lana eta proposamen berriak baldin badituzu proposamenak aurkezteko aukera badago noski, baina kontutan eduki behar ditugun muga guztiak ere. Bai, Gonzalo? Bai, Igor. Bakarrikan eskatzen dugu modu berri honetan, aurrekontuak eta aurrekontu aldaketako hoietan nola jorratuz, gutxienez, ze aukerak hau oposizioak proposamenak egiteko. Nola egin? Esan, sartu registrotikan batzorde baino lehen, deialdia aukerak hauek daude eta aldaketak hauen egituzue. Esan nola egin eta hola badakigu nola jokatu. Gaia da, esan dizu eta hasieran, iruditzen zait, ondo, zu argi esan duzu, zuen politika dire, gauzak nahi zen itula aldatzen dituzu. Baina aldatzeko orduan, ere gure boskak behar dire gauza askotarako. Eta gutxienez gurekin kontatu algea, ados edo kontran egon. Baina ni ustez, hola kreditu aldaketa batzuk egiteko, aukera planteatu eskero batzorde batean, esan, eta zuek izango zute aukera zuen proposamenak holak egiteko. Esan, eta onartuko dugu, ez dugu onartuko, baina argi dakagu hori izango dela egoera berria, baina jakin behar dugu. Oin bapatean, kartak aldatu dire, ze ezin dugu, edo bai dugu, nola egin, guain lehen egiten zen daialdi ekarri zuen proposamenak, ba. Eta egiten dituzute aukeratu, haue bai, hauek ez, aleik ere. Listo? Esan nola egin, eta hola ez gaude hola jartzen pleno batean. Eta listo, hori eskertzen dizuet, deus gehiago, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri. Bai, Josu? Igor, de momento eres el alcalde de Hondarribia. Hablando, me ha parecido que estabas en el Parlamento. O sea, te has puesto en el Parlamento y has dicho, oye, que hace falta presupuestos del gobierno del Estado. A mí no me digas. ¿Qué estás, en el Parlamento diciéndoselo en este caso, a Pedro Sánchez? Partido Socialista. Perdona. Entonces, tú eres el alcalde. Pero bueno, me ha parecido en un momento que estabas en el Parlamento pidiéndole a Pedro Sánchez, oiga, que ya está bien, queremos el presupuesto, pero yo ahí no voy a entrar. Eso no voy a entrar. Es que, no sé, es que parece que de repente tú subes y entras ya en el Parlamento. Estamos hablando de Hondarribia. Estamos hablando de los presupuestos y del dinero nuestro. No en el Parlamento. Perdona, sí, me ha dado la sensación, tal y como te has expresado. A ver, aquí la cuestión, dices el tema del gasto. A ver, mi único objetivo, tú dices, no, es que me repito, mi único objetivo era, y ha sido siempre, cuando hemos ido a modificaciones de crédito, cuestiones que en los presupuestos no se han contemplado, volver, y era el tema del bono denda, que también salía en las modificaciones de crédito. Tantas cantidades que han beneficiado a los ciudadanos se han hecho en las modificaciones de crédito, en esta casa. Y ahora, las cuestiones que yo pasé la relación, y tú la tienes, la primera era el tema de Javier Duarte, el hacer, pues bueno, de alguna forma el estudio del parque. Por ejemplo, el tema de los pisos de alquiler, 25.000 euros porque no tenemos dotación. Aquellas personas que quieran ir a Osakidecha, en este caso a lo que es el gobierno, al tema del gobierno para alquilar, no hay presupuesto en este momento en este ayuntamiento. Si alguien quiere hacer cedérselo al gobierno, nosotros tenemos la obligación de pagarles 200 euros y no tenemos esas cantidades establecidas. Por ejemplo, las ayudas de alquiler a los chavales, esas cantidades que en este momento son fundamentales porque Hondarribia es diferente en esta cuestión. El tema de los 50.000 euros que siempre te suelo decir, la ayuda escolar que vendrán dentro de poco. Es decir, cuestiones, y por ejemplo el tema de la telefonía. En este momento estoy repitiendo que la telefonía, en este momento en Hondarribia hay sitios donde no hay telefonía. Y que hagamos de una vez el tema del esquema y lo resolvamos. Claro, si el presupuesto no me lo resuelve, lo tengo que venir a decirlo aquí. O no puedo venir.
Claro, es que esa es la limitación. Y nosotros siempre, el tema de los cajones, hemos colocado 2 cajones. En los presupuestos se me eliminan 2 cajones, uno yo creo que está en Mendelu y el polideportivo. Meterlo en el Puntal, 12.000 euros. El presupuesto que yo había planteado era en torno a 400.000 euros. Fíjate qué cantidad tan enorme para romper un presupuesto. Ninguno. Pero sin embargo, esa es la cantidad, es lo que tú tienes ahí. Y eso es lo que de alguna forma a mí en aquel momento se dijo, no, hemos cambiado de política, vamos a hacerlo de otra forma. Y yo me encontré, no te preocupes, yo el mes de junio lo voy a plantear nuevamente porque me parece que es fundamental. Fundamental. Y es lo que siempre lo hemos hecho. Y no es un tema, es así. Entonces, no estoy pidiendo otra cosa. Y lo que te pido es, que, hombre, déjate de historias del Partido Socialista a nivel del Estado, céntrate aquí, en lo que es en Hondarribia, y bueno, y de alguna forma debatamos aquí. Claro, yo no estoy en el Parlamento. Igual tú sí. No lo sé. Jo, Josu, mesedez mikrofonoa. Nola gustatuko litzaidaken niri udal autonomian independentzia osoa edukitzea? Nola gustatuko litzaidaken niri Euskal Herri mailan erabakiak hartzeko gaitasun osoa edukitzea? Izugarri gustatuko litzaidake. Baina estatuko aurrekontu orokorren legeak udal herri guztioi eragiten digun lege bada. Betearaztea obligatzen digun lege bat da. Eta hori onartzea estatuko parlamentuari dagokio, tamalez guretzako, izan ere, ojala, eukibako agenu independentzia osoa. Espero dut planteamendu horretan zu ere alde egotea. Baina udaleko baliabideak kudeatzeko modu garden eta modu efiziente eta modu planifikatu batean urtean debate bat izatea dago jasota gure araubidean. Kredituak handitzea berez jasota dago inbertsio handietarako aurreikusitako tresna bat da, ez ohiko gastutarako. Guk debate hori izan genuen, jada, abenduan. Esan dudan bezala lehen, azkeneko 2 urteetan 25 milioitik 29 milioira, 29 milioitik 34 milioi eurorako aurrekontua handitze batzuk izan ditugu, eta handitze hoietan jasotzen da udal honek daukan gaitasuna. Aurreko urtean inoizko gasturik handiena egin genuen eta 28 milioi euro terdi gastatu genuen ditugun baliabideekin. Nik uste dut ditugun baliabideak modu efizientean abordatuta ez daukagula kreditu edo aurrekontuaren handitze bat egiteko aukerarik. Izan ere, ez gerelako gai izango gastatzeko. Gure muga maksimoetan ari gerelako lanean. Hemen dauden teknikari guztiak 100% daudelako lanean, udale honetan. Eta jungo gera proiektuak abordatzen, badugu legealdi plan bat, ez da urte betekoa bakarrik, 4 urtetako plangintza bada, eta 4 urtetako plangintza horretan beharko ditugu datozen urteetan ere aurrekontuak egikaritu, eta hitz egingo dugu datorren urteko aurrekontuetan planteatzeko nolako formatu egin, jasotzen dut eskaera hori, eta hitz egingo dugu prozedura, hitz egingo dugu noiztik, espero dut uda honetan definitu alitzatea zein izango den datorren urteko aurrekontuko debaterako prozedura, eta horretan informatuko zaituztekt. Baina aurrekontuen debatea urtean behin da, eta honetan tokatu zaiguna da kopuru batzuk, kontu batzuetatik bestera mugitzea, erabiliko ez direla aurrikusi delako. Eta hori da proposatzen dena finean. Beraz, 6. puntuan, partiden arteko transferentzien ondorioz kredituak aldatzeko proposamenaren bozketa egingo dugu, aldeko bozkak, kontrakoak, gehiengo onartuta. 7. puntura pasako gara. Kasu honetan, prezio publikoaren ordenantzaren hasierako onarpenerako proposamena da.
Guztiok bakizuten bezala, Jostali pilotalekoaren parean, ibilgailu elektrikoak kargatzeko karga puntu bat jarri zen, bi karga mangera dituena edo nolabait esateko. Eta karga puntu honek kostu bat izango du erabiltzaileentzat, eta kostu hori izango da neurri batean zerbitzuak eragiten dituen gastuak estaltzeko. Kostu hori kobratzeko prezio publiko baten beharra daukagu eta horretarako ordenantza hau onartzea proposatzen da. Egin dire hainbat azterketa teknikarien aldetik, kalkulatzeko zein izan den inbertsioaren kostua, zein den argindarraren kostua, estimazio bat eginda zera bilera eukiko duen eta datu guzti horiek aintzat hartuta elektrizitatearen hornidura prezioa publikoa 0,55 euro kilobatio orduko izango da, edo hori proposatzen da, eta kobrantza ordainketa pasabidearen bidez egingo da. Azkenik esan prezio publiko honen ordenantza indarrean jarriko dela behin onartu eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den hurrengo egunetikan. Ez dakit argipen gehiagorik behar den edo valoraziorik egin nahi den. Bai, Gonzalo? Zaldeon. Galdera bakarra. Hau olentzereko pari moduan etorri zitzaigun herrira, bi kargadoreko Jostaldin, eta noiz dakazute pentsatuta irekitzea, presioak onartuta ja boletinan ondoren, edo halko zen lehenago ireki. Bai, justu esplikatu dut, karga puntu horrek kobrraketa batzuk dakarkiela erabiltzen dutenei, beste leku guztitan gertatzen den bezala, eta karga puntu horretan kobratzeko nahita nahi ez prezioen ordenantza publiko bat onartu beharra dago, eta prezioen ordenantza publiko hori boletinean argitaratzen den egunetik bertatik, gaur onartzen baldin bada behintzat, erabiltzeko aukera izango da. Horregatik. Beraz, ez badago besterik, 7. puntuan, prezio publikoaren ordenantzaren hasierako onarpenerako proposamenaren bozketa egingo dugu, aldeko bozkak, aho batez onartua. Zortzigarren puntuak izen traketx xamarra dauka, baina simple xamarra da. 87.03.112 katastro referentzia duen finka estatuko administrazio orokorraren izenean jabetza registroan inskribatuta ez dela jakintzat emateari buruzkoa da. Eta ari garena da, azken finean, hondartza eremuko lurren eskualdeaketarako tramitazioa burutzen ari garen honetan, hainbat urrats egiten hasia garela. Estatuaren lurrak diren eta herri lurrak izatea ahalbidetzeko, tramitazio luze eta konplexu honetan Espainiako hainbat ministeritza eta gobernu kontseiluarekin lan egin beharra daukagu. Eta esan beharra dauka, tramitazioaren hastapenetan gaudela. Tramitazioaren hastapen honetan, trantsizio ekologikoaren eta erronka demografikoaren ministeritzarekin lanean ari gara, hondartza futbol zelaia, kiroldegia eta kiroldegiari erantzitako kirolpisten lurrak itsas lehorreko jabari publikoa babestea ez dela beharrezkoa deklaratzeko. Hori lehenengo urratsa da eta momentu honetan urratxo horretan ari gara lanean buru belarri. Gipuzkoako itsasertzeko zerbitzu probintzalak otsaila amaieran argitaratu zuen Gipuzkoako aldizkari ofizialean aurrez adierazitako eremuak itsasoaren eta lehorraren arteko jabari publikoa babestu eta erabiltzeko behar ez dela adierazteko espedientearen hasiera ematea. Behin boletinan Gipuzkoako aldizkari ofizialean bere iraunaldia egin ondoren eta helegiterik aurkeztu ez denez, behin-behinekotasuna izango du,
Eta horretan, lehenengo urratsa egikaritzeko momentuan gaude. Eskertu nahi dut adierazpen hau emateko Gipuzkoako kostaldearen eta itsasoaren zuzendari nagusiaren aldeko ebazpena, zeren berak egin behar izan du, sail horretatik egin behar izan dute txosten bat, hau ahalbidetzeko eta eskertu nahi dut egindako aldeko ebazpen txostena. Eta hurrengo tramitera ekiteko herri administrazioen ondareari buruzko legeak aditzera ematen du lurzoruaren besterentzea burutu aurretik, higiezin horren arazketa fisiko eta juridikoa egin beharra dagoela. Egoerari argituta bi aukera daude. Alde batetik, beharrezkoa balitz dagokion jabetza erregistroan inskribatzea, edo beste aukera bat badago lege horren baitan lurzoruaren egoeraren berri aditzera ematea jasoko duen horrek. Eta burutu genuen azken bileraren ostean, Trantsizio Ekologikoko Ministeritzatik eskatzen zaigu akordio bat egitea udal honetan, non aditzera emango den Hondarribiko udalak badakiela lurzoru horiek ez daudela jabetza erregistroan estatuko administrazio orokorraren izenean erregistratuta. Akordio honen helburua da espedienteari jarraipena ematea eta ahalik eta denborarik lasterrean, zeren lehenengo aukera horrek espedientearen egikaritza zenbait hilabetetan luzatuko luke eta urrats honekin epeak murrizteko saiakera egingo dugu, bai gure aldetik eta baita estatuko administrazioen eskutik ere. Ez dakit galderarik, baloraziorik egin nahi den? Balorazio positiboa. Batez ere, gure ustez, gai hau urtetan daramagu, baino aipamen jartzen baldin bagera zeini eskaini eta zeini eskertu eta zeineri horrela ez dugu bukatuko. Orduan, nahiko nuke esan, alderdi jeltzaleak prest dagoela laguntzeko gai honetan, gure ordezkaria Madriden dauden bitarte horretan, eta ez dugu nahi. Olako duela hilabete bat, o 3 aste izan genituen eztabaidak prentsa oharrekin, batez ere guk ez ginelako hasi, eta ez dut nahi jarraitu horrekin, hiriaren onerako da. Bestela, gu prest gaude, gurekin kontatzea, bai gobernu taldea, olako bilerak egitea estatuekin, gure alderri politikoa, gure besoa denan laguntzeko prest daude, eta gure esku beste behin eskaintzen dizugu. Orduan, gai honetan, ez dugu, ez diferentzik. Nahi ditugu lur horiek Hondarribi gintzak. Eta horregatikan, eskaintzen dut guain publikoki berriz gure eskua. Mila esker. Eskerrik asko, beste adierazpenik, Josu? Bueno, ya que hemen denok hitz egiten ari garen alderdiaren inguruan, nik esango de gure helburua, baita ere beti izan dela Hondarribia berreskuratzea polideportiboko inguruko lurrak. Eta, de hecho, gestio guztiak egin direnak udaldetik horren aldi izan dira, eta besterik ez. Besterik? 8. puntuan lehen aipatu dudan katastroko, baina Hondartzako lurzoruan estatuaren izenean jabetza erregistroan inskribatuta ez daudela jakintzat ematea gure burua aldeko bozkak. Akordioa aho batez onartuta eta lehenbailen jakinari araziko zaio dagokion ministeritzari gaur hartutako akordio hau. Pasako gara 9. puntura. 9. puntua da Montañenea baserriko hirigintza antolamendu kudeaketa eta exekuzioari buruzko hirigintza hitzarmena onartzeko proposamena eta hitza estitxuri emango diot, mesedez. Eskerrik asko Igor, arratsalde on guztioi. Eta nik ere kasu honetan pixkatarinago junteko bestela luzatuko gera 9, 10 eta 12 puntuei sarrera berdina egingo diet, naiz eta gero puntu bakoitzean ñabardura txiki batzuk egingo ditudan. Bai. Zergatik egiten dut horrela, azkenean 3 puntu hauetan lan egin dugulako helburu berdinari erantzuteko, eta helburu hori da
Hondarribia emergentzia habitazional baten aurrean dagoela, eta lehenbailen babestutako etxe bizitzak lortzeko estrategiak edo alternatibak lortu behar ditugula. Zertan oinarritzen gara esateko Hondarribia emergentzia habitazional baten aurrean dagoela? Bueno, alde batetik hor ditugu etxebideren azkeneko datuak. Hondarribian eskatzaileak guztira 1574 dira. Horietatik, hau da, biztanleriaren 9% eta hori oso datu altua da. Esaten nun bezala, hauetatik 955 Hondarribian erroldatutakoak pertsonak dira, 800 gora. Eta eskari hauetan deigarria egiten dena da, 171ak egiten duela alokairuzko modeloaren apustua, eta eskatzaileen 174ak gela bakarreko etxe bizitza eskatzen duela. Beraz, nolabait adierazten digute datuek, oraindik familia eratu ez duten gazte horiek direla eskatzaile nagusiak, edo eta familia eta bizitzaren zati handi bat egin, eta 65 urtetik gorako beste behar batzuk dituzten talde hori ere, nolabait senior horiek ditugula, ez? Azken honeri helduta, Eustaten azkeneko datuak ere argi adierazten digute, Hondarribian 30-45 urte bitarteko familia gazteen segmentua asko txikitu dela azken hamarkadan. 2014 eta 2024 urten artean 131 murriztu da adintarte hori. Beraz, 2014an 2785 pertsona genituen adintarte horretan, 2014an aldiz 4018. Honek, gainera beste ondorio bat dauka, gure oinordekotzan, ez? Eta 0-14 urteko umeen kantitatea ere modu oso nabarmenean jetxi da hamarkada honetan. Honela, 2014an 2451 pertsona ume zeuden Hondarribian, 2024an 1823. Beraz, ja ez da bakarrik emergentzia habitazional baten aurrean gaudela, baizik eta emergentzia demografiko baten aurrean gaude. Ez dugu berritzeko gaitasunik. Gainera, badakigu ere, gizarte zerbitzuetatik egin zen adinekoen ikerketa horretan, 65 urtetik gorako pertsona horien azterketan, asko bakarrik bizitzeaz gain, bizi direla kondizio batzutan non beraien etxe bizitzak ez duen beraien beharren ez dien erantzuten, ez? Eta beraz pertsona edo kolektibo honeri ere, aterabide bat eman behar zaio. Eta gainera guzti honeri gehituko genioke APOaren alegaziotatik jaso genituen mezu edo idatzi horietan emergentzia hau nabari egiten zela. Beraz, zer egin genuen? Gure buruari galdetu genion hasierako onarpeneko dokumentu horrek nola erantzuten zion egoera honeri, ez? Dokumentu horretan planteatzen zen hasiera batean eremu libre guztiak garatzea, hau da, gaur egun daudena, baino 400 gutxi gora bera, etxe bizitza libre gehiago lortzea hasierako fasean, eta 0 VPO. Eta hau justifikatzen zen nolabait esanez, libre horiek egin behar zirela, udaletxeak diru hori jaso, eta diru horrekin lurrak erosi, plan partzialak egin, eta eraikitzeko, ezta? Eta orduan hausnartu genuen, kasuriko berenean, basako egin, basako montainenea kubo egin, eta 5 urtetara hasiko ginela ikusten babestutako lehenengo etxe bizitzak. Berantegi zen. Baina planaren hasierako onarpenak baino lehen, zuen beste fase bat, beste dokumentu bat, helburu eta irizpideena, eta betxan hitzetik beti esan genuen helburu eta irizpideekin bat egiten genuela, gero ondorengo dokumentuarekin ez genuela egiten bat. Eta dokumentu horretan esaten duena da, berretxe egiten dela bizitegi parkearen arloan plan orokorraren erronka nagusiak alderdi hauetan oinarritzen direla. Parke eraikiaren sakabanaketa, erosketa ahalmen txikiena duen biztanleriak etxe bizitza eskuratzeko zailtasuna, Mendelu auzoa birgaitzea eta irisgarritasuna eta birgaitze energetikoa. Eta nolabait neurri edo norabide honetan lan egin dugu eta iruditzen zaigu gaur planteatzen ditugun jarduketa eta hitzarmen hauekin planak berriro konektatzen duela hasierako irizpide eta helburu horiekin.
labur azalduko ditut 3 puntuak. Montainenearen kasurako, badakizue, eremu honetan urbano edo hiri lurzoru izatetik urbanizagarri izatera pasatu da, edo sailkatu du urbanizagarri bezala, honela dotazio gehiago jasotzen ditugulako eta argi zelako urbanizagarria zela. Hasieran promotorei planteatu genien gure irizpideen arabera eremu horrek legearen espiritua bete behar zuela eta beraz 25% libre, baina gainontzekoa babestutakoa izan behar zela. Eta haiek beste errealitate bat jarri ziguten mahai gainean, zeudela 22 familia, konpromesu ekonomiko bat hartuta zuena, bertan etxe bizitza erosteko. Konprobatu genuen hori egia zela, 22 familia horiek konpromesu hori, ekonomiko hori oraindik mantentzen zutela eta ordainagiriak ere konprobatu ziren. Eta beraz, hauek beste aldera lanean hasi ginen beste eredu batean. Honela, promotoreak familia hauei 80.000 euro gehiago kobratu nahi zien, 2018ko prezioa ordaindu zutelako eta denok dakigu, inflazioa eta ez dakiz zer, prezioak asko igo direla etxegintzan. Beraz, promotorea behartu genuen, 2018ko prezio horretan mantentzea 22 familia hauei beraien etxe bizitza. Eta gainera adostu genuen udal eskubideen truke, promotora honek 30 etxe bizitza publiko jasoko zituen eraikin bat entregatuko zuela. Hemen bai, nabardura bat egin nahiko nuke, azken aldian ikusi ditugun mezu eta ideiengatik, udal eskubideen truke jasotzen ditugun 30 etxe bizitza publiko dira. Hau da, hirigintza lagapen baten gauzatzea da. Ez da kontratu esleipen bat. Eta hori gure idazkari jaunaren txostenean argi eta garbi azaltzen da. Eraikigarritasuna igo dela? Bai, igo dugu, baina igo dugu etxe bizitza babestuetan, hain zuzen. Kubo eta Labrederreko ereduan, kasu honetan, hasierako onespeneko dokumentuak aurre ikusten zuen kuborako 100% etxe bizitza libre egitea, baita Labrederren ere. Hasierako onarpenak, hau da, aurreko udal gobernuak onartu zuen dokumentu horretan ere, Labrederren eraikiko zen eta denak libreak izango ziren. Gertatzen dena da, Labrederreko lursaia udalaren jabetzakoa dela. Eta hemen, nolabait, alarmak piztu zitzaizkigun. Izan ere, udal jabetzako lursaiak diren horietan, legeak behartzen gaitu, udalak promozionatu behar duela, babes publikoko alokairuko etxe bizitzak egitea. Eta ez dugu guk asmatu, baizik eta etxe bizitza legearen 7.4 artikuluan jasotzen da hau horrela izatea. Baina, horren aurrean, egoera edo testu inguru honen aurrean zer egin dugu, 2 jarduketak uztartu ditugu. Eta honela, lortzen dugu askoz ere etxe bizitza babestu kopuru handiagoa, askoz ere epe motzeagoan. Izan ere, kubon bakarrik gelditu baldin baginen, 12 etxe bizitza lortuko genituzke, honela 30 bat lortuko ditugu. Baita ere, esan izan zaigu, horrela ez dugula mixtura hori egiten edo, ez? Guri iruditzen zaigu, Labreder bezalako eremu batean alokairu sozialerako etxeak egitea aniztasuna bermatzea dela, eta aldiz, alde zarrean, maila sozioekonomiko majoa duen kolektiboa sartzeak ere, nolabait aniztasun hori bultzatzen duela. Hau da, gazteek esaten duten bezala, match egin dugula, ez? Eta azkenik etxanikenean zer egin dugu? Hemen bai, nolabait, iruditzen zaigu, Hondarribiko emergentzia habitazional honen aurrean, alokairu sozialeko etxe bizitzarekin bakarrik ez diogula erantzuten, jasotzen ditugulako testigu edo testigantza asko, esaten dutenak eskenit estandar horretatik kanponago eta hala ere ezin dut etxe bizitza batera sartu, ez? Beraz, agian tasatua izan daiteke olako perfilaren aukera bat. Etxanikenean egin duguna izan da, eremu honetan bai, lurzoruaren legeak agintzen duen bezala eta urbanizagarri den heinean, 125 libre izango da,
€175 babestutakoa eta tasatutakoa. Eta egia da, basako bezalako eremu bat planetik ateratzean, transferentzia mekanismo hauek nolabait minimora jaistea albidetu digula, eta beraz etxanik enea lehen guztiz babestutako etxe bizitza izango zen, eta orain aldiz transferentzia horiek ez ditugunez, mantenduko dugu etxe bizitza aniztasun hori. Eta baita ere, noski, eraikigarritasuna igo egin da. Beraz, iruditzen zaigu, nolabait, etxanikeneak bai lortuko dula ja benetan emergentzia horri erantzutea. Izan ere, hitz egiten ari gara gutxi gora bera 240 babestutako etxe bizitzaz. Sarrera hau eginda, lehenengo puntuari, hau da, Udalbatzako 9. puntuari ekingo diot, eta hemen ja preseski hitzarmenari buruz jardungo naiz. Izan ere, puntu honetan, Montañenea baserriko 8.6.1 esku hartze eremuko iregintzari buruz, hitzarmenari buruzkoa da. Eta adierazi nahiko nuke, alegazio bakarra jaso dugula hitzarmen honen harira. Alegazioak eskatzen duena da, beste eremu batean, Kosta kaleko eremu baterako, Montañenean erabili genuen mekanismo berdina erabiltzea. Hau da, pertsona honek alegatzen duena da, Montañenean behartu genuela promotorea 22 familia hoiei presioa mantentzera, eta beraz, Kosta kalerako zuzkidura horretarako berdina eskatzen du. Gertatzen dena da oso jarduketa ezberdinak direla. Montañeneakoa jarduketa integratu bada eta bere estandarrak ditu, Kosta kalekoa zuzkidura jarduketa bat da, eta borondatezkoa, ez da zergatik egin behar. Gainera, Montañeneako jarduketak, hirigintza izapidetzea oso aurreratuta zeukan, Kostakoa ez da inoiz hasi udalean inolako izapiderik, eta bukatzeko, erreserbisten kasuan, aurreratu dudan bezala, Montañeneako kasuan, konprobatu ahal izan genuen, benetan 22 familia horiek, konpromesu hori, ekonomiko hori mantentzen zutela, eta aldiz, Kosta kaleko hauen kasuan, 2021 eten zituzten beraien konpromesu ekonomikoak, beraz, oraintxe bertan ez zegoen ezer. Arrazoi guzti hauek direla eta alegazioa esestea proposatzen da, beraz hitzarmena bere hortan gelditzen da, eta gaur ekartzen duguna da Udalbatzan onartzera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, baloraziorik egin nahi da. Bai, Gonzalo? Zin behar dugu balorazio bat plan generalena edo bakarrikan Montañeneakoa? Momentu honetan, 9. puntuan gaude Montañenea baserriko hitzarmenari buruzko proposamenari dagokiona. Bale, esaten dez, gauza askota hitz egin da, eta Montañenea eta oso gutxi. Baina, hau hartuta, Montañenea eta hitz egingo dut, eta batez ere, argi esan du, bai estitxuk esan du, txosten juridikoa jaso dugula, eta hor argi ikusten da, ez dela lege kontratotikan hartu biharrikan, eta konbenio daudenian, beti lege hori alde bateak gelditzen da, eta konbeniorekin onartu daiteke. Argi dago, baina ez dakagu argi, txosten juridikoa jaso dugu epezkanpo batzordea, baina 45 ordu lehenago. Lehenotikan ez geneukan txosten juridiko hori. Hori argi nahi dut esan. 2. Konbenio hau idazteko, bukaieran ikusiko da, lotura nabarmena gaztela 3 konbenioak. Baina batez ere nahiko nuke esan, puztu direla presioak, balorazioak. Nola egin, nola ez egin, hori argi utzi behar da. Ampliatu da edifikabilitatea denean, bai, etxe publikotan, 2500 metro, eta bai, etxe pribatutan, 700 y pico metrotan. Eta hori ere argi esan behar da. Ez esan bakarrikan etxe publikotan hilo dela, denetan hilo da. Izan daiteke akordio ona, izan daiteke akordio txarra. Egin daiteke modu batean, egin daiteke modu desberdinean. Baina hemen misien behar da reparzelazio bat, eta udal lurretan geldituko zena, egingo da jaso
eraikin bat diruaren ordez. Eta ez da dirua teitxia jasoko. Hori ere argi esan behar dugu. Eta ez dugu begi honez ikusten konbenio hauek. Zen batzutan konbenioak onak izaten die etxe bat egiteko orduan, eta bere frentean dago plaza, kalea, errepidea pasatzen dela, eta hori dena konpontzeko, ikusi daiteke begi honez. Baina hemen ari gera ja hizketan milioi askotaz. Bai itxi egitea, eta gero udalak 5.300 euroko baloratuan dagoen etxe bat jasoko duna. Zeinek esaten digu eskaintza hori ezela izango lehiaketa publiko batean merkeago, edo garestiago, hor balorazio bat egin behar da. Askotan, olako irigintzako konbeniotan o irigintzako operaziotan, egiten dena da, eremu guztia urbanizatu, partzelak jaso, pribatua dakana, pribatua jarraitzen du beria izaten, eta gero, udalena dena, iten da lehiaketa batera. Eta hola, kumplituko ditugu publizitatea. Eta eskaintza aukera denentzat. Denentzat. Kasu hontan, bihatzarekin, zuzenean eman zaio montañina residenzialeari berak egitea. Eta ez dugu begi honez ikusten. Hor diru asko jokoan. Alda modu batean edo bestian. Egin, esan dut lehen, esan dut oraingo puntuan. Ezin duguna onartu da, olako operazio potolo batean, nola alzaio zuzenean, enpresa bateri eman. Eta presioak egon dire pustutak. Pustutak. Eta hori argi dago. Eta gero loturak izango dute urrengo konbenioak. Bai kubo eta bai txanikenean. Eta alda, eta eskertuko nuke, urrengo konbenio etxanikeneakoa den hortan, txosten juridikoa lehenautikan jasotzia. Ezin dugu jaso txosten juridikoa eta 15 horrierekin, jurisprudentzia pila batekin, datu pila batekin, legeekin, zakizer, 45 ordu lehenago. Eta gustatuko litzaiake lehenxogo jasotzia. Hori aztertzeko. Urrengo konbenioan, aipatuko dut beste xietasun batzuk, baina konbenio honekin ez gaude ados. Ez gaude ados, ez gaudelako etxe publikoaren kontra. Ez. Etxe publikoak egiteko orduan, diru publikoarekin egiten da. Eta diru publiko horren erabilera zuzena izan behar da, eta gardena. Eta hau, odeiz, tapatuta dago. Eta beraz, ez dugu onartuko, olako konbenio urbaniziko potolo bat, ez dugu onartuko, arau publikotikan, kanpo. Beraz, gure boska kontraskoa izango da. Eta uste dut, aurreko plenoan, ja nahiko hitzen genuen honen gaiekin. Mi esker. Eskerrik asko beste baloraziorik, Alderdi Sozialista. Yo creo que, eskertzen dut, nik uste dute azken finean, ez ditu gaude ante una emergencia habitacional. Nik uste dut hori, es un elemento importante a la hora de valorar y a la hora de enfocar toda esta cuestión. Pero las emergencias habitacionales hay que hacerlas, pero no se pueden hacer de cualquier manera. Los podemos hacer desde lo público o de lo privado. A veces, a veces solemos dar, yo creo que está bien, pero que tengamos en cuenta que a la hora de hacer las cosas las hagamos con criterios en el cual lo que es el interés general, lo público, es tan importante como lo otro. Y yo creo que ese tema es la cuestión que yo creo hay que constatar. Pero en cualquier caso, el tema de Montañenea, el tema del Cubo de la Magdalena y el tema de Echeniquenea, yo creo que todo va un poco en un paquete. O sea, todo es un paquete y detrás está el inicio de lo que es el plan general. O sea, no es un tema Echeniquenea, es el plan general globalmente y la filosofía que envuelve al plan general. Y eso yo creo que hay que constatarlo y dejarlo, desde mi punto de vista, lo voy a dejar en ese punto. Es decir, antes de nada, antes de entrar en Echeniquenea, quiero hacer un preámbulo de lo que de alguna forma supone y lo que nosotros entendemos en lo que es el enfoque del plan general, que luego lo vamos a votar el día 19 de junio,
toda la evolución que está, y de alguna forma cómo se entronca estos tres escenarios. Con fecha 13 de septiembre del 2023, el Grupo Socialista presentó una enmienda a la totalidad en el Plan General solicitando la retirada del Plan General de Ordenación Urbana que se ajuste a los criterios como la eliminación de las transferencias, la limitación del Basaco, eliminar las transferencias en el Cubo de la Madalena, Montañenea, cambios en la Inchurizqueta, ampliación del parque de vivienda pública, ampliación de los porcentajes del ámbito, etc. Son algunas de las posturas que el Grupo Socialista ha mantenido durante la redacción de los principios del Plan General. Este planteamiento, de forma reiterada, lo mantuvimos a lo largo de los trabajos de elaboración del Plan General en el avance y también en los objetivos y criterios, donde marcábamos los objetivos más elementales, además de la aprobación inicial. Pues bien, el Grupo Abotxaniz, ante la propuesta que nosotros planteamos el día 23, nos comentaron que no eran partidarios de volver atrás y que preferían modificar el Plan General aprobado, modificando aquellas cuestiones que entendían necesarias. Ese fue el enfoque que, de alguna forma, Abotxaniz planteó cuando nosotros hicimos la enmienda a la totalidad, nada más, después de las elecciones. Ante la negativa, el Grupo Socialista presentó 10 enmiendas. 10 enmiendas. Una, alegaciones sobre la política de vivienda del Plan General, alegaciones sobre la Jaizkibel Urbanizazioa, políticas de rehabilitación de vivienda y medidas subvencionales, alegaciones sobre Amute el Piputz, alegaciones sobre la edificación fuera de ordenación, división de vivienda y rehabilitación, vivienda vacacional y hospedaje turístico, me refiero a los pisos turísticos, alegaciones sobre Mendelu, alegaciones sobre Zaldunborda, alegaciones sobre San Basaco. En esas alegaciones estaba implícito 3 cuestiones para mí importantes. Era la eliminación de las transferencias y de alguna forma, la ampliación de la edificabilidad que había que darle, porque entendíamos que la edificabilidad era fundamental para que de alguna forma esa habitacional aumentara. Y tercero, la desaparición de un ámbito o de algunos ámbitos. Bien. Algunas de estas alegaciones están recogidas en la nueva redacción del Plan General y otras no. De estas alegaciones que nosotros hicimos, hay algunas que están recogidas, sobre todo, toda la parte de Tudelenea, Montañenea, etc. Algunas enmiendas aceptadas pueden suponer cambios importantes en el Plan General, que el Plan General se aprobó el 11 de mayo, un Plan General aprobado por el Partido Nacionalista Vasco. Esto no se nos tiene que olvidar. El que aprueba en este pleno lo que es el Plan General es el Partido Nacionalista Vasco. Y nosotros votamos en contra, también vosotros. Y que se recoge como base de trabajo con modificaciones, desde mi punto de vista, importantes, que es un poco lo que tú has expuesto y lo que de alguna forma se ha ido interponiendo en este tema. Sugiero a los redactores del actual Plan General tengan en cuenta estas cuestiones que creo que lo han tenido porque algunas cuestiones no se han modificado y otras sí, como algunos aprovechamientos urbanísticos. Y nos presentan, entendemos que es oportuno que antes, de alguna forma, antes que vayamos al Plan General, se nos presente un informe jurídico donde nos confirmen que esta redacción del nuevo no suponga una modificación de cambio sustancial. Hemos estado hablando en el Consejo Asesor de que si modificaciones y no, yo lo que no quiero es que de alguna forma se nos caiga el chiringuito. Perdona, en el sentido imperativo, pero no positivo. Entonces, esa es la propuesta que yo de alguna forma planteo. Al tomar en consideración por parte de los redactores del Plan General al aprobar el 11 de mayo, con la intención de modificar aspectos muy significativos del Plan General, desde mi punto de vista les lleva a aceptar aspectos que en principio no estaban contemplados en las propuestas actuales del equipo de gobierno y que de ahí la aceptación de la modificación de algunos ámbitos y evitar posibles impugnaciones. Entrando en el tema de Montañenea, que luego ya hablaremos del Cubo de la Madalena, ya con el preámbulo, yo ya lo dije en su momento. Nosotros con el tema de Montañenea, yo entiendo que es una especie de... Yo ya entiendo, o sea, tú llegas a un plan redactor en el que apruebas el plan del Partido Nacionalista Vasco, me refiero con el tema de las transferencias que estaban planteadas, las transferencias, y tú las quieres modificar, porque yo creo que hay que modificar. Entonces, eso, cuando tú vas a la negociación, es verdad que vas a evitar que Montañenea, que de alguna forma tiene unas prerrogativas en el Plan General, te vengan y te impugnen. Y yo creo que una de las partes de la negociación que se han llevado es precisamente para que de alguna forma en este
en este lapsus de aprobación el equipo de gobierno no tuviera enfrente una interpelación, de alguna forma una impugnación del propio plan general sobre las cuestiones que aparecían en Montañés. Entonces lo que hace el equipo de gobierno es negociar con Montañés. ¿Y qué es lo que negocia? Negocia la baja. Es que negocia la baja. O sea, negocia la baja en el sentido de que si tú tienes un suelo urbanizable 75-25, 33-99, y de alguna forma, al final, pues bueno, tú lo que haces es realizar una serie de casas, las casas públicas del 25 y las privadas se aumentan. Y ese acuerdo, de alguna forma, es antinatura con lo que de alguna forma habéis estado defendiendo en todo momento. Eso me engarza cuando dices, no, es que la emergencia habitacional me lleva a esta situación. Pero bueno, tenéis que reconocer que de alguna forma no es normal lo que se está haciendo en Montañés. O sea, esto yo creo que es una dejación. Esta es una de las consecuencias de las que hemos hablado anteriormente, entre otras razones, cuando nos referimos a la negociación ante posibles impugnaciones del plan general. No me parece de recibo citar actuaciones y luego, claro, luego viene ya Botanich y sale con la propaganda. Hemos conseguido no sé qué. Oiga, mire usted, has conseguido lo que has conseguido, pero se ha negociado a la baja. Entonces, lo que quiero es que el tema pues hombre, lo cogemos con un poco de humildad. Cojámoslo con humildad. Decimos, señores, ante la emergencia habitacional vamos a acceder a una serie de cuestiones, pero no hagamos de voceros. No hagamos de voceros, en cual tengamos algo de humildad. Y yo lo dejo ahí. Me refiero en cuanto al tema de Montañés. Luego ya entraremos en el tema del Cubo de Madrid. Eskerrik asko mikroa mesedez Bilduren izenean, Garoa. Bai, arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrik asko ez ditu hasieran emandako, datu guzti horiengatikan. Ezin deguna ahaztu, emergentzia daukagu, baina ezin deguna ahaztu da, hori, 30 eta 55 urte bitarteko 121 gazte galdu ditugula azkeneko hamarkadetan, ezin izan dutelako Hondarbilan etxe bizitzarikan lortu. Hori azken finean herri eredu batetaz ari gara hizketan, eta hemen erakutsi dena da promotore berdinarekin helburua desberdina baldin bada lortu daitekela. Azken finean da bakoitza mahai gainean jartzen ditun printzipioen arabera, eta zure printzipioak baldin bada herritarrak hondarbitarrak izatea lehenengo mailan eta ez bestelako batzuen interesak, egin daiteke. Aipatzeko, aipatu de kalkulu ekonomikoana, eta lehen galdetu behar izan diote Igorri, baina uste dut udal arkitektoa izan zela bere momentuan transferentzien kalkulua egin zituna, eta orain Montañenea eremurako kuantifikatu denean zenbat eta etxe bizitza, pertsona berdinetaz ari garela. Orduan, nik behintzat ez nuke zalantzan jarriko udal teknikari baten kriterioa ulertzen dutelako berea objektiboa dela. Orduan, hori ja iruditzen zait izugarria zalantzan jartzea udal arkitekto anderearen lana. Eta alderdi horretatikan argi gelditzen dela da Montañenearen kasuan, baina egindako sarrerarekin, herri honetan lehen aipatu dena, segregazioa albo batera uzten dela, nastea ona dela, herritar batekoak eta bestekoak elkarrekin bizitzea ona dela. Eta kontratazioak eta azken finean, ze hobeagoa, lur horretan karga ardura duten horiek guri dirua eman beharrean dagoeneko etxe bizitza egin batzuk ematea, eta honek emango digun aukera da etxe bizitza saila eratu behar dugula. Edukiko dugulako etxe bizitza parke bat, kasu honetan eta lehenengoak esan dezakegu, eraikiko direnak, baina hasieratik aipatu den bezala, badauzkagu eskaera egiten digutenak eta lanketa horretan ere gaude, 65 urtetik gorako pertsonak badaude, beraien etxe bizitzak ere irisgarriak ez direnak, eta ondo datorkie, igogailua aszensorea daukan etxe bat ere eduki ahal izatea, eta etxe bizitza sailak albideratuko diguna da,
kudeaketa bat egitea, bagian askotan pentsatu dugu etxe bizitza berria eta gazteari izan behar dula, baina agian helduarentzat izan behar du, ze gazte hori helduaren etxera agian jun beharko du, igogailurik ez daukana. Beraz, hemen ikusten duguna da, negoziaketetan mahai gainean jartzen den borondatearen arabera, lehenengo mailan jartzen ditugu herritarrak edo bestelako interesak. Argi dago, negoziatzeko gaitasuna izan du udal honek, negoziatzeko gaitasuna izan du ez dituk bideratzen duen saila horrek, eta promotoreak sinatzeko prest egon dira. Nahi dut esan, hemen mai gainera jartzen dena ez da inongo katastrofea, eta gainera esaten zigutena, beste herrietan egiten den hori ekarri dugu Hondarbira. Hondarbila baina arte zen desberdina, egiten zituzten etxe libreak eta altxortegia diruz bete, baina publikoak inoiz ez. Orain, beste herrietako eredua ekarri dugu gurera eta promotoreak egokitu dira primeran. Beraz, arazoa ez dire promotoreak, arazoa da nork bideratzen ditun negoziaketa horiek. Eskerrik asko, ez dakit, beste hitzartzerik ez ditzu? Bai, nik esan diren hainbaten inguruan, arrazoia duzu Gonzalo, dokumentu juridiko mardula da, saiatuko gara hurrengoan 48 ordu baino gehiago ematen, hortan ados nago. Baina arauz kanpokoa dela egiten ari garena, igual frenadaz pasatu zara, eta gainera iruditzen zait, teknikarien lana, ez dakit, non jartzen duzun, edo... Ez, esan duzu arauz kanpokoa. Eta hori iruditzen zait lekuz kanpo dagoela guztiz. Gainera, baitare esan nahiko nuke, konbenioak ez ditugula guk asmatu, ez, Igor? Ez? No, de hecho, Montaineneako, zegoen beste konbenio bat, baiet? Bai, ja, eta ez genuen guk sinatu. Ez daki zein zegoen gobernuan ordean. Eta esate dizut, konbenio horrek baietzula behiratzen interes orokorrari, no? Saian esaten den bezala, badago jerga bat oso gastronomikoa dena, eta esaten da, konstruktorari ematen zaiola jamon, eta udalari ematen zaiola el hueso. Eta orduan aurreko konbenioak hori egiten zuen. Gu, ibili gara interes orokorraren alde lanean. Eta hori da gaurko konbenioekin ekartzen duguna. Josu, guztiz ados nago zurekin, guk ere ez dugu nahi plan hau arrisku juridikoan jarri. De hecho, arrisku juridiko horretan ez jartzeko, hainbat apo tragatu behar izan ditut. Eta badakizu ondo, eta egurra eman didazue ere bai horregatik. Eta oso profesional onak ditugu etxe honetan, eta hori oso ondo kontrolatu dute. Gero epaitegitan gertatuko dena, auskalo, ze badakigu epaitegiek, dependeta izean ondik ematen du, gauza bat edo bestea. Baina zindagizuet interes orokorra izan dela gure ipar horratza. Eskerrik asko. Zagit, zerbait gehiago esan nahi den, edo bosketara pasako garen. Bai, Gonzalo? Esan dugu Montañenea eta bakarrikan hitzengo genula. Hala uste, hala ulertu dut. Baina, hemen batzuk, odenak, konzat ez dakin ora. Erantzun bakarra esango dizut barkatu. Gonzalo, ni ez. Ez naiz jun inora, nik puntua irakurri egin dut, zuek zeate hitzartzen duzutenak, eta uste duzuk ere beste gaia batzuta zere hitz egin duzula. Baina, ez ditzu, aldizut gauza asko onartu, edo ez onartu, baina mesedez. Ez izan EAJaren gobernuan interes publikoarengan ez dula borrokatu. Hori ez dizut onartuko. Aldituzu, konbenioak hobe, ukerragoak edo nahi dituzunak esan, iruditu. Baina esatea guk ez dugula interes publikoaren gatik borrokatu, ez dizut onartzen. Bakarrikan zuzenketa hori. Mesedez. Besterik? Ez? Ez barima dago beste hitzartzerik. 9. puntuan, Montaineneako hirigintza antolamendu kudeaketa eta exekuziari buruzko hirigintza onartzeko proposamena bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, aurkakoak, gehiengoz onartua. Eta pasako gara 10. puntura,
Kubo de la Madalena Labreder eskuartze eremuko hirigintza antolamendu kudeaketa eta exekuzioari buruzko hirigintza hitzarmena onartzeko proposamenari dagokiona da. Estitxu, zuri emango izutitza aurkezpena egiteko. Bai, oraingoan zuzenago joango naiz gaira, sarrera egina bai daukat. Eta Igorrek aipatu bezala, 7 bat, Kubo Madalena Labreder eremurako hirigintza akordioari buruzko puntua da. Eta aurreko hitzarmenean alegazio bakarra izan baldin bagenuen, hemen 216 alegazio jaso ditugu epe barruan eta 3 epez kanpo. Harritzekoa, apoak berak, baino desente alegazio gehiago jaso ditu. Orduan, bai iruditzen zait, sarrera nolabait kontekstu bat behar duela eremu hau azaltzeak. Bai. 1986ko arauetan, Hilerri ondoko partzela esparru librea zen, goikoa, eta lehenengo etxebizitza lerroaren azpian dauden 2 partzela horiek, bat esparru librea bezala izendatuta zegoen, eta bestea eskola ekipamendu bezala eraikin bat egiteko. Arauen aldaketa puntual bat egiten da, eta ondorioz, lehenengo etxebizitza lerro horren azpian zegoen esparru libre hori privatizatu egiten da, eta piztina batean bihurtzen da. Beraz, bizilagunen onurarako privatizatzen da. Honen ondorioz, gertatzen dena da, hezkuntzarako bideratuta zegoen ekipamendu hori gelditzen dela ez dela irisgarria. Ezin da ez kotxez, ez bizikletaz iritsi, eta oinez ere nekez eskailera bakarrik dituelako iristeko. Beraz, nahiko egoera bitxia, ezta? EAJaren gobernuarekin, hasierako onarpenean, eta gure ustez oso kriterio zuzenarekin, ikusita gainera, ekipamendu hori, eraikin hori, ezingo zela garatu, etzelako irisgarria, aldatzen du kalifikazioa eta orduan esparru librea bilakatzen du leno eskola ekipamendurako zena eta goiko esparrua bihurtzen du ekipamendurako. Baina eske hasierako onarpena ez da hor gelditzen. Ja aldaketa egin ondoren, esaten du eskola ekipamenduak ez direla behar, datuak eman dizkizuet, eta hezkuntza sailarekin hitz egitea besterik ez dago, jakiteko hezkuntza ekipamendu gehiago ez direla behar, eta beraz, erabilera aldatu egiten zaio, etxe bizitza erabilerari. Beraz, kasu honetan ere, ados gaude, hasierako onarpen horrek egiten zuen aldaketa horrekin. Azalpen guzti hauek manda, eske hau esplikatu dut izan ere alegazioetan badaude 2 argudio nabarmen eta bata da principio de no regresión edo euskeraz nahiko arraroa da atzera eragin egin ezintasun printzipioa, vale? Principio de no regresión eta juridikoki ezeztatu dira alde batetik esparru libreak ez direlako galtzen, azaldu dudan bezala lekuz aldatzen direlako eta apoaren prozesua dalako hiriaren errebizio orokor bat. Eta hiriaren errebizio orokor horretan, Hondarribiak esparru libren eszedente bat dauka, legeak eskatzen duenaren bikoitza dauka. Eta beraz, galduko balitz ere ez litzateke aldaketa kritikoa izango. Hori, alegazioetan ematen den argudio nagusienetako bat, eta beste argudio nagusienetako bat da aldaketa hau, aldaketa sustantziala dela, eta adierazi behar duguna da antolamendu xehatuko zehaztapen bat dela. Ez diola hiri ereduari eragiten, esan dugudalako lehendik, onartuta zegoen dokumentu horretan eraiki egingo zelako. Eta gainera, lehen aipatu dudan bezala, etxe bizitza librerako aurreikusita zegoela eta lurzoroaren legeak esaten duen bezala udal titulartasuneko partzeletan alokairu sozialerako eraikinak egin behar direlako. Beraz, argudio hauetan oinarrituta, alegazioak ezeztea proposatzen da, beraz, hitzarmena bere hortan gelditzen da, eta udalbatzara ekartzen dugu onartua izan dadin. Eskerrik asko.
Eskerrik asko ez ditu valoraziorik. Bai. Gonzalo? Eskerrik asko ez ditu. Zuzenketa txiki bat nahiko nuke egin berriro, zen uste dut ez dugu ulertu. Ez ditu, esan duzu etxe libriak jungo ziela horrez. Bai. Irakurketa ingo izut, fitxan nola jartzen duen. Aprobación inicial 2023, mayo. En general, se propone la consolidación del desarrollo existente y la convalidación de las condiciones de ordenación pormenorizada, establecidas por las normas subsidiarias, con un cambio en el referente a las parcelas de titularidad municipal. Se dispone el traslado de la dotación de espacios libres dedicada a jardines a la zona interior del ámbito, calificada como reserva para centro docente y reserva de interés público y social, que no tiene sentido en esta ubicación, consolidando la disposición de dotación en el municipio y la falta de accesibilidad de la parcela, y la recalificación del suelo situado en la zona alta con destino usos residenciales de tipo colaborativo y equipamiento según se determine en los pliegos redactados para la enajenación de los terrenos. Ez du jartzen benta libre. Vale, hori zuzenketa egiteko ingenun, bian jartzen zuna, gora eraman. Eta hori argi dakagu, hasierako onarpenean hala jartzen zula. Eta hortan, ados gaude denok. Vale, orain, konbeniorekin. Aurkitzen gera, lehengo moduan, inseguriai juridikoa, hola, ondo ulertzeko, badaukan konbenio bat. Batez ere berriz pustutzen dien presio guztiak, gainera, harridura sartzen dut, oparitzen die partzelak, oparitzen die bi lokal ere eraikinak, bi lokal, sotano y semisotano, eta gero gainera udalak zuzenean emango ditu 375.000 euro bezabarne eraikitzen duen enpresari, hori bukatzeko. Baina bestaldetik, ere konbenion jartzen du, bai proiektua eta bai zuzenbidea ateko dula udala, kontratatuko dula. Eta txosten juridikoan, maniobra horrena ez dut ikusi noen. Agian horre hongo da, esan dut, jasoitugu bi txosten potolo juridikoak, eta ez dakit maniobrari hor jartzen duen, ala ez. Inbar dugu aztertu, zen jaso dugu, epeskanpo baita ere, txosten juridiko hori. Eta horregatikan ere, orain ere eskatzen dizuet, etxanik eneako txosten juridiko lehenagotikan jasotzea. Eta hemen ikusten dugu, ere, partzela publiko batean, repartzelo hori gabe, ja publiko batean, zuzenean ere ematen zaio, enpresa promotora bateri ematen zaio eraikitzeko aukera. Lehiaketari gabe, sin libre konkurrentzia. Eta holako beste konbenio potolo bat, euro askotako potoloa, ez dugu ondo ikusten. Gaina zalantza juridikoa dazkagu. Beraz, guk ere, oraingoan, kontran egingo dugu. Mila esker. Eskerrik asko, ez dakit alderdi sozialistaren izenean, Josu. Bai, bueno. Nosotros, yo al principio de la intervención ya he dicho que es muy importante, Ondarro Villavides, el tema de la emergencia habitacional, pero detrás de ese concepto, que es tan fundamental, sobre todo en Hondarribi, no podemos en ningún caso, de alguna forma, pasarnos en principios que siempre hemos defendido y que, de alguna forma, en un momento determinado, pues por circunstancias, pues cambiamos de acera. Y yo creo que eso, para mí, no me parece correcto. Será legal, pero correcto no me parece. Y vuelvo al caso, el tema del cubo de la Magdalena. El cubo de la Magdalena
lo que es en la parte de abajo, hay 35 viviendas privadas, se van a establecer, y a condición de que esas 35 viviendas son privadas, de lo que es, en este caso, el promotor nos hace, en un terreno municipal, 30 viviendas públicas de alquilar. Bueno, si es un terreno municipal, ¿por qué cambiamos a Suquía en este caso, que es el promotor? ¿Por qué cambiamos? Bueno, si él tiene que de alguna forma cumplir con los estándares 60-40, que los cumpla. ¿Pero para qué le cedemos un terreno municipal? Pero nosotros no somos nadie, no podemos ser capaces de hacer, o de alguna forma de potenciar o de impulsar la vivienda pública desde el ayuntamiento o desde el gobierno. ¿Qué pasa? Que estamos haciendo dejaciones de nuestras obligaciones. Yo creo que esas cuestiones para mí son importantes, son fundamentales a la hora de hacer un planteamiento. Si es un terreno en el cual podemos decir, en la red de 30 viviendas en este caso, pues bueno, hagámoslo, pero hagámoslo desde lo público, con concurso público. Hagámoslo, pero no le cedamos a un particular, en este caso, sin ningún tipo de concurrencia, para que haga las casas. Eso no me parece procedente. Por eso he dicho al principio que sí, que está muy bien, hay una emergencia habitacional, pero cuidado, hagamos las cosas desde un punto de vista con ciertas éticas. Porque al final nos confundimos y cruzamos los cables y nos equivocamos. Y al final, pues llega un momento en que si tú no tienes capacidad para poder hacer lo tuyo me refiero como empresa pública, pues al final llega el momento en el cual, pues nada, es decir, al final negocias lo que haya que negociar. Y yo creo que el tema del Cubo de la Magdalena es eso. O sea, yo, si tengo un terreno público como es el Labreder, yo, no negocio en ese tema, no, lo que hago es, mire usted, o sea, lo hago yo. O lo hago aquí, o de alguna forma se lo cedo en este momento al gobierno para que no lo haga. Pero no voy en ese escenario. En lo cual, yo creo que no me parece procedente que hayamos cambiado los cromos de tal manera, no me parece procedente, en lo cual yo tengo que decir que en ese tipo de prácticas pues no voy a entrar, en lo cual voy a votar en contra. Eskerrik asko, Garoa. Bai, hemen mai gainean jartzetikan, azkenean gauza asko zendielako eta errepikakorrak izan daitezkena, ez? Baina akordio honen baitan ulertutakoaren arabera igogailu batetaz ere bagabiltza, plaza berreskuratze batetaz eta udal beste eraikin batetaz ere bai. Ordan, bueno, akordio honen baitan etxe bizitza horietaz gain udalak ere bestelako azpiegiturak ere lortuko ditula eta beriz ere negoziatzeko ahalmenaz. Eskerrik asko. Mila esker, ez dakit erantzunik, bai, Estitxu. Bai, nik galdetu nahiko nieke oposizioko taldei ea ados gauden behintzat denak, udal titulartasuneko lursailean, alokairuzko etxe bizitzak sozialak edukitzeko. Hortan ados gaude? Bai? Bale. Jakin ezazue, zuek onartu dituzuen lege eta dekretutan, ez udalean noski, beste administrazio batzutan, lurzoruaren legeak, de hecho, jartzen duela, claro, udalak jaso ditzazkela, orduan, ari zarete behin eta berriro, nik eske benetan, eta hoia bihotzez esaten dizuet, uste dut ez daukazuela argudiorik etxe bizitza publikoaren kontra egiteko, eta ateratzen ari zarete adjudikaziona dedo, kontrato, begira, esaten dizuet, zuek onartutako lege eta dekretuek jasotzen duten figura bat da, eta gainera da modalitate berritzaileenetako bat. Ze gainera orain, lurzoruan egin diren azken aldaketa batzuk, esaten du udalak jaso ditzazkela etxeak erosteko, jaso ditzazkela zuzkidura eraikiak jasotzeko, eta inkluso errehabilitazio obretan ere jaso ditzazkela zuzkidurak. Osea, hori legeak jasotzen du. Orduan, galdera fundamentala hemen da,
ados algaude danak udal titulartasuneko lursail batean etxe bizitza publikoa egiteko. Bai, bale. Ez alda askoz ere logikoagoa. Enpresa pribatu baten abiadura aprobetxatzea lehen emergentzia habitazionalari aurre egiteko baldin eta legeak jasotzen baldin badu figura hori. Ez algara ari esaten benetan denok esan dugu, emergentzia horren aurrean gaudela. Orduan, zergatik ari gara dudan jartzen teknikarien txosten juridikoak ez daukagulako beste argudiorik. Esketzait beste zer okurritzen. Eskerrik asko. Bai, Gonzalo? Oso ondo ez ditzu. Baina, bueno, ez dakit ulertu duzun hasieran zer esan dudan. Olako konbenio potolotan, beste milioi euro martxan daudenak, ez dutela ondo ikusten, ez dugula ondo ikusten libre konkurrentziaz betetzea. Badakigu konbenio bidez, la ley del sector público del 2017 egiten dela aldatu eta juton zera lurzoruaren legera. Eta zuk irakurri duzun lehenengo artikulu horretan, 2. puntuan jartzen duzu luz aldela jaso eraikina itxia. Hori denak ados gaude. Legeak hola jartzen dula. Baina ez dugula ikusten, zuzenean enpresa bateri lehiaketari gabe ematia olako obra potoloak. Hori esan dut lehenengo zatian. Eta nahi dut argi esan, gainera, etxe publikoren kontran ez gaude. Ez gaude. Ez gaude. Alde ditugu eredu batzuk izan, desberdinak o igualak. Punto guztietan esan dizuet. Baina, arauak, gainera, sektore publikoan, publizitatea da, vamos, libre konkurrentzia, hori da, egin behar dena. Konbenioa zertako erabiltzen dire? Bazan dizu, logikona da, ondoko kalean, bertan dauden gauzak, bueno, alduzu konbenio baten egin, baina olako eraikinak, adibidez, ia 10 milioi euroko zuzenean ematia. Zertaz ari gera. Nik guain galdera egiten dizuet. EAJak egingo bazitun 3 konbenio hauek alde egingo zenuten. Egiz esaten dizuet, zintzo gainera. Zenbat aldiz egin duzutek kontran, konbenion kontra. Baina hola esaten dizuet. Egingo zenuten alde, egongo zineten hemen pustutak. Zeren, ez gaude izaten bakarrikan Kubo de la Madalena, ez gaude izaten bakarrikan Montañenea, gaude ere Txanikenea. Hor dago buelta bat, 500 etxe bizitza ingo ditula. Bi enpresan arte, eta hori, zuzenean ematea, ez dugu begi honez ikusten. Legeak bermatzen izu hori egitea? Bai. Konbeni urbanistiko batekin? Bai. Hola, lege kontratua, iten duzu salto, eta juten zera lurzoluko legera. Eta hori badakigu. Baina guain, zenbaki guzti horiek ondo ikusi dire, Zeren garoa, zuk esan duzu, errespetagarria dela, teknikariare esaten ondo edo gaizkin duen. Baina hemen daude, transferentzi bat, 103koa, 150 metrokoa, egiten baduzu zatiketak eta hori, ez da kantitate bera, Ez da kantitate bera, hor pagatzen dio 24.000 euro de transferencia de vivienda pública. Eta zuk egiten baduzu, tablan, viabilidad ekonomiko txostenean dagoen tabla guzti horiekin, kantitate hori ez da, da bikoitza. Ni jarri dezaket zalantzan gauz asko. Baina ez esan, ez direla puztu presioak, urrengo puntuan dakagun operazioarekin dena dagola lotuta. Eta operazio guzti hauek azten dire, odei beltzez gain-gainean. Eta nik egia esaten dizuet. Zalantza juridiko asko dazkagu. Eta izatekoan txosten juridiko guztiak ingo ditugu aztertu. Guain arte ez dugu izan aukera. Zen bilek esan dizuen moduan epeskanpo etorri zeigu eskura. Baina ez esan mesedez, esaten dituzuen gauzak. Beste hitzartzerik, ez? Gobernuaren aldetik bukatzeko? Azkeneko gauzatxo bat, eski iritsi gera, no esango nuke, alkit dela kuestion. Porque ziur nago EAJak egin izan balu hau, babestuko genukela. Ze arazoa ez dago konbenioan,
Eske arazoa ez dago konbenian, arazoa dago zer konbeniatzen duzun. Eta gu konbeniatu duguna da, berriro diot, alokairuzko etxe bizitzak, ANPOa onartu eta segituan edukitzeko aukera. Baina, bueno, badirudi ari garela egiten hemen ez dakize konjura judeo-masoniko etxe bizitza publiko hauek lortzeko. Eta aztertu, mesedez, aztertu, bai. Ze agian hankasartu dugu nonbait, hori humanoa gara eta agian hankasartu dugu. Así que, eskerrik asko. Bueno, 10. puntuan, Kubo de la Madalena Labreder eskuartze eremuko hirigintza antolamendu, kudeaketa eta exekuzioari buruzko hirigintza hitzarmena onartzeko proposamena bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, aurkakoak, gehiengoz onartuta, eta pasako gera 11. puntura, Hondarribiko ostalaritza establezimenduetako terrazak arautzen dituen ordenantzaren hasierako onarpen proposamenari dagokiona da. Ez ditu, proiektatuko dugu ja, edo... Ez ditu zurea da hitza? Bai, eskerrik asko, ze interesgarria gaurko debatea, baietz? Sartzen gera beste puntu batean, gaur barkatuko didazue, tokatzen zait txapa ematea, eta hemen ere luzatuko naiz, baina uste dut merezi duela jakitea nola iritsi garen gaurko egunera, ez? Bueno, puntuan tratatuko duguna da terrazen ordenantzaren hasierako onarpena, eta lanketa hau hasi zen 2023ko abenduaren 19an mugikortasun mailan tratatu zelako 24-26 urteetarako 6 proiektu lehenetsiko ziren. Eta 3 proiektu horien artean, lehenetsi zen terrazen ordenantzarekin hastea. Beraz, mandatu hori jasota, lanean hasi ginen eta aurkitzen dugun eszenatokia da 2024an badagoela alde zaharra arautzen duen ordenantza bat, zaharkituta geratu dena, lege berri batzuk sartu direlako, baina gainontzeko hiria ez dagoela araututa, ez? Eta sarritan ere esan dugun bezala, iritsi garela egoera batetara iritsi beharrez ginena. Ze azkenean daukagu sektore bat babesgabetasun juridikoa daukana, eta parean daukagu herritar multzo handi bat gogaituta eta haserre, ez? Orduan, honen aurrean ikusten genuen behintzat bi kolektibo hauen jarrera oso polarizatuta zegoela, interesak ezberdinak zirela, baina beharrezkoa zela beraien arteko dialogo bat. Eta orduan, lanketa hasi baino lehenengo hausnarketa izan zen, nork parte hartu beharko du lanketa honetan, dialogo honetan. Evidentemente, identifikatzen den lehenengo kolektiboa ostalarien kolektiboa da, izan ere haiei tokatuko zaie aldaketak jasatea. Gero, nola ez, sarrera eta kexa asko sartzen dituzten bizilagun horiek, baina ez bakarrik bizilagunak tentsionatutako eremuan bizi diren horiek, baizik eta gainontzeko auzoetan ere bizi direnak iruditzen zitzaigun, azkenean herritarrek osatutako kolektiboa deitu behar zela. Identifikatu genuen ere baita mugikortasun mailari esker, zegoela 3. kolektibo bat, hauek ziren ezgaitasun egoeran dauden pertsonen kolektiboa, eta batez ere mugikortasun arazoak dituztenak, aulki egoeran daudenak, edo ikusmen arazoak dituztenak, ezta? Eta baita ere, hasiera batean identifikatu genuen 4. kolektibo bezala udaletxe honetako teknikariak beraiek, izan ere ordenantza honek sail asko ukitzen bai ditu. Bueno, hau horrela identifikatuta, lanketari ekin genion, beraz, 2024ko urriaren 31an hirigintza batzorde bat deitzen da, eta hirigintza batzorde horretan adierazten da, ordenantzaren izapidetzearekin hasteko asmoa dagoela, eta azalpenak ematen dira, lehenik eta behin, ordenantza baten izapidetzeak ze fase dituen, eta horren gainean ze parte hartze prozesua egin genuen, ze ikusten genuen beharrezkoa parte hartze prozesu hau sakona eta zabala egitea diodan bezala dialogo horretara iritsi ahal izateko.
Hornela, 24. azaroaren 14an, aipatu ditudan 4 kolektibo horiekin, bilerak egin ziren, bakoitzak bere bilera edukizun, hor etzen nasketarik egon, eta saio honetan etzen inolako dokumenturik atera, baizik eta asmoa izan zen teknikarien aldetik entzute aktibo bat egitea eta kolektibo guztien beharrak eta kezkak jasotzea. Lehenengo saio haietatikan, ateratzen den informazioarekin, egiten da, hemen ikusten dezuten web kanpaina honen diseinua, baita ere, iruditeri guztia, eta lehenengo zirriborroaren oinarriak esartzen dira. Urtarrilaren 15ean, weba publikatzen da, eta baita ere, bidaltzen zaie ostalariei, dokumentu bat, zeinetan adierazten zaien hau ja martxan dagola. Urtarrilaren 16ean, hirigintzako batzorde bat egiten da, eta aurretiazko kontsulta, otsailaren 10ean bukatuko dela adierazten zaie. Eta gainera, adierazten zaie ere bai, azaroko bileren aktak web horrian txintxilikatuta egongo direla, hor ikusten dituzue, danak txintxilikatuta. Urtarrilaren 20ean, aurre kontsulta publikoa egiteko epea irekitzen da, esan bezala, otsailaren 10 arte. Eta aurre kontsulta horretan jasotzen dira 24 idatzi, eta guztiak dira herritarren aldetik jasotzen diren idatziak. Beraz, oposizioko taldetik ez dugu inolako dokumentaziorik jasotzen. 2025ko urtarrilaren 21ean, esaten nizuen bezala, lehen honaztu naiz, ostalariei bidaltzen zaie, eskutitz fisiko bat, eta esaten zaie hori, EPEA irekita dagola, web horria martxan dagola, esteka bidaltzen zaie, eta gainera egiten zaie konbokatoria bat, otsailaren 26erako lehenengo zirriborro horren gaineko elkarrizketa bat edukitzeko. Hau da, hilabeteko epea ematen zaie, beraiek antolatu ahal izateko, eta zita hori gordetzeko. 2025ko otsailaren 20ean, hirigintzako batzordea egiten da, eta bertan bidaltzen zaie, aurreko egunean bidaltzen zaie zirriborroaren kopia bat, eta adierazten zaie nola zitatu ditugun beste kolektiboak otsailaren 26erako, eta noski, beraiek ere gonbidatuta daudela Gonzaloren eskaerari erantzuten. Zeintzuk dira lehenengo zirriborro honen klabeak. Lehenengo klabea da, bide publikoa pertsona guztientzako irisgarria izatea eskubide badela, euskara eta euskal komunitatea indartzea, horretarako daukagu euskara plan estrategikoa, 1/2023 dekretua, emakume eta gizonen arteko berdintasunarena eta violentziaren kontrakoa. Gero, Hondarribiko ostalaritza sektore ekonomiko nagusiena izatearekin bideragarritasuna bermatu behar zaiela, eta azkeneko premisa bezala da dokumentu honek ere jaso behar duela apoan jasotzen ari garen auzo bihotzen espiritu berdina, azken finean lurralde antolaketa sari bai gara. 2025ko otsailaren 26ean, esan bezala, 2 saio egiten dira. Hemen ja, lehenengo dialogo bat lortzen dugu. Hemen oraindik ostalariekin bakarrik egiten dugu beraiekin, jendetsua da, nahiko tentsoa ere bai, baina lehenengo zirriborroria saltzen da, eta bertatik ja jasotzen ditugu hainbat kezka eta identifikatzen ditugu zein arlo, zein eremu diren, lanketa sakonagoa edo beste begirada bat eskatzen dutenak. Eta bigarren saio bat egiten da, biztanle auzokide gehi desgaitasun egoeran dauden pertsona hoiekin. Eta talde honek ere adierazten du zein arlo kezkatzen dien. Eta hemen ja, azten da agertzen empatiaren elementu hori. Bigarren talde honetan ere, adierazten dutena da, arlo horiek direla gatazkatsuenak, edo gatazkatsuenak baino lan gehiago eskatuko digutenak. Zeintzuk dira arlo horiek, edo lanketa hori eskatzen dutenak? Alde batetik, fatxadatikan 2 metrora aldentzearen araua, hori orden ministerialak eskatzen du horrela izatea.
baino noski kezka sortzen du hainbat eremutarako. Kezka sortzen du ere bai, terrazaren mobiliario guztia establezimendu barruan sartu behar izatearena. Kezka sortzen du terrazak ezin kalefaktatu izatea, eta kezka sortzen du ordutegiak, bai? Orduan, ikusita bi saiotan hauek izan zirela nolabait identifikatutako arloak, 3. saio bat deitzea proposatzen dugu, justu hauek lantzeko. Baina eske saio hauetan ere oso gauza interesgarri bat gertatzen da, eta da, bai ostalariak eta baita ere beste kolektiboak adierazten duela nahia bestearekin hitz egiteko. Eta orduan, esan genuen bikain, ja lortu dugu nahi genuen dialogorako espazio hori. Beraz, 2025ko martxoaren 12an, mugikortasun mahai bat ospatzen da, eta kolektibo guzti hauek esertzen dira elkarrekin. Eta ez bakarrik kolektibo hauek, baizik eta baita ere, merkataritza elkartea, eskola komunitatea, azkenean mugikortasun maila osatzen duten beste eragile horiek. Eta oso saio interesgarria izan zen, izan ere, adostasunetara iristeko gaitasuna adierazi zen, eta hortik, bai teknikariak eta baita guk ere gobernu bezala ikusi genuen lanketarako bide batzuk zeudela eta dokumentuari aldaketa batzuk egiteko aukera irekitzen zitzaigula. Eta hortan jardun genuen. Gogoratu nahi dut, momentu honetarako zirriborroa zintzilik dagoela hilabete lehenago, bale? Bitartean ere bai, ibili gara, mas of the recorredo esango nuke, baino sektorearekin bilerak egin ditu gure bai, eta baita ere Gipuzkoako ostalarien elkartearekin. Ez dugu berriz diote, oposizioko alderdiek bazekiten zirriborroa zintzilik zegoela, gonbidatuta egondu ziren bilera hauetara, egia da EAJak ezin izan zuen oso momentu txarra pasatu zenutelako, eta ezin izan zenuten bilera honetara etorri, baina akta guztiak berriro diot publikoak dira, eta hor daude, eta hala ere ez dugu zirriborroaren gaineko inolako ekarpenik jaso. Eta azkenik, maiatzaren 22an, pleno honetara hasierako onarpena ekartzeko dokumentua aurkezten da. Dokumentu honetan, hasierako borradoreari egindako aldaketak urdinez adierazten dira, baina literal, osea, urdinez daude aldaketak modu errez batean ikusteko zeintzuk izan diren egindako aldaketa horiek. Eta aipatuko dizkizuet. 2 metro retrankeatzeko ideia horretan proposatzen dena orain da ibil peatonal, oinezko eremutarako bai posible izatea fatxadara pegatzea, baina horretarako udalak bere gain obra zibil bat hartu behar du, ze baldosa podotaktila jarri behar du, noski batez ere itxuei eman behar dielako bide seguru bat. Beraz, hori egiteko presta agertzen da udala. Gero, mobiliario guztia barruan gordetzearen arloan proposatzen duena dokumentu honek da sombrillak bai edo bai barruan gordetzea, ze arazo gehien eta arrisku gehien ekartzen dituen elementuak dira. Eta gero, establezimendu bakoitzak baimenduta daukan terrazaren azaleraren 130% erabili dezakela horra pilatzeko bere mobiliarioa beti ere ondo tapatuta eta ondo lotuta baldin badauka, ze bestela istripuak egon daitezke. Estufak erabili ahal izango dira itxitura duten espazio horietan eta beti ere indar elektrikoa baldin badauka, izan ere azkeneko bilera horretan bombero bat egondu zen eta berak esaten zigun, eske ez da pentsatu ere konbustioko ezer. Eta ordutegien kasuan, gertatzen zitzaiguna zen, ez zegoela irizpide argirik. Ez da sektorearen baitan ere, ez genuen ikusten nondikan jo genezaken. Beraz, ordutegiak berdin mantentzea erabaki dugu, alegazio EPI, edo epean jasotako dokumentu horietan, zer adierazten duen, zer adierazten duten, eta hor ikusiko dugu nola ekin, ez?
Eta hau guztia egin dugu ordenantzaren izapidetzearen prozesuaren barruan bakarrik bigarren puntuan gaude. Bai, orduan gaur bigarrenetik hirugarrenera egiteko aukera daukagu, baldin eta onartzen baldin bada. Eta asmoa da, esaten nuen bezala, onartuko balitz, egongo ginatekeia behin-behineko onarpenean, eta hemen berriro aurrekontsulta publiko bat irekiko da. Legeak eskatzen duena, baino askoz ere aurrekontsulta publiko zabalagoa egitea erabaki dugu, urriaren 15 bitarte, badakigu urriaren 15 bitarte udara tartean daukagula, baina 3 hilabete terdiko epea arrazoizkoa iruditzen zaigu, alegazioak jasotzeko. Vale, eta behin alegazio horiek jasotzerakoan eta aztertzerakoan zer den adierazten dena, asmoa da berriro beste saio batzuk egitea kolektibo berdinekin. Vale? Eta honela ahalik eta testu adostuena lortzeko. Eta hauxe da adierazi nahi nuen guztia, beraz ekartzen duguna da, dokumentu hau onartzea gaurko udalbatzan. Eskerrik asko, baloraziorik. Bai, Gonzalo? Bai, eskerrik asko zitzu. Dena argi esan duzu, azten da urriako 31an batzorre batean, hemen ginelarik denak jarrita, eta bertan, berriz esango dut, bertan, eskaini zenun oposizio laguntza. Guk ulertzen dugu oposizio laguntza da bertan lan egitea ordenantza hori denon artea egiteko. Eta hori lehenengo unetik ezen horrela izan. Lehenengo bileran, lehenengo uneko bileretako horietan zegoen ostalaritzakin, hor bai, hor jun zaitezte, mesedez, baina gero beste bilekeri ez ginen gonbidatuak. Eta gero inun eskaren aurrengoan hori zuzentzeko, eta ala izan zen, aipatu duzun moduan. Baina ja lehenengo unetikan kanpo sentitu ginen. Gero, aktak eskatu genitun, eta web horrian zeudela. Abisatu zenuten, txintzilikatu bezain pronto. Baina lehenotikan aktak eskatzen baldin baditugu jakiteko, jendia ze pentsatzen duen, zer nahi duen, ze ondarri nahi duen kaleak, ze auzo nahi duen. Agian guk hemen gaude boskatzeko gaude, lau alderdi kasu hontan. Goazen denon artean egitera. Laguntza eskatzen baldin baduzute, guk eskaintzen gera, goazen denon artean egitera. Ez da horrela izan. Ez da horrela izan. Eta pena hundiz, bilera bateak faiatu dut, bai, aipatu duzun moduan. Baina kasualitate azte honetan jarri duzute, akta hori. Eskatu nulako lenguan. Eta datak ere zuzendu ire azte honetan. Baina laguntzeko prest nago, nik izan nintzen akta hori falta da, nahi eta akta hori, eta gaur deitu jate, aiatzen zilkatu dugu. Baina denon arteko egiteko gauza da. Gaia izan da, aldugu, jendea aurrean jarri, denokin hitz egin, eta erabakiak hartzeko, zuek hartu duzute bakarrikan. Erabakia zuek hartu duzute bakarrikan. Takit, itxurikeria den hau, edo ez, baina zuek bakarrikan hartu duzute. Eta hori pena ematen dit. Batez ere, herrientzako gauz orokorra delako. Eta denok ginen hemen gaudenak, frentean zaudetenak, eta zuek, denak geneukan argi. Bihar dela herramienta bat dena zuzentzeko. Bueno, guain badirudi lehenengo zirriborrotikan oraingora pixkat ireki dela. Eta hurrengoan ez dakit, gune singular horrekin agian dena irekitzen dugu berriro. Denon artien inbarko genuke. Azaldu, zer da gune singular bat, nola plazak nola kudeatuko diren, zeren zirriborroa ikusten baldin baduzu, taberneken frentian bakarrikan alde jarri. Baina ja plazetan ere jartzen du kakotxen artean. Moldatuko dugu, eskarien arabera, eta ez dakiz, bueno, guazen denon artean egitera. Zuek bakarrikan hartu duzutera bakila. Eta hori pena mandigu. Eta horregatik gaude, mindiutak ez, faltako zen gehiago. Baina batez ere, gure amorrua hor dago. Eskatzen baldin bada, zuen laguntza behar dugu, guk esku eskaini. Eta zuek hartu ez. Eskatzen baldin baduzute, hartu. Hori behar da. Eta gaina denontzako onurako da. Olako ordenantza bat, oraintxe bertan,
Gure boska kontrakoa izango da. Izango da kontrakoa ikusten dugulako, zuek erabaki duzutelako dena. Unilateral. Zuek egin duzute, zirriborra hau. Eta ez gaude ados. Zango duzute, batekin, bestiekin hizketan egongo tal. Denon artean. Batzuentzako gutxi izango da eta besteentzako asko. Baina guazen izan dugu moduan. Nahiko hitz egin dugu, bai lenguan batzordean, lenguan irratin eta gaur hemen. Baina nahiko genuke parti izatea. Eta ez gara horrela sentitu eta onartuko duzute horrela ez gara izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste valoraziorik. Josu? Bueno, lenguan irratian gaur berriz hemen, en fin, vuelta gira. Kuestioa da, bueno, terrazaren inguruan aztertzeko. A ver, yo parto de, quizás, de, no sé si es por diferentes concepciones de lo que es participación, organización, consulta. Yo lo dije tanto en la radio como así donde lo digo, ¿no? Es decir, yo me acuerdo que, bueno, cuando se empezó a hablar del tema de las terrazas, en una reunión que tuvimos se nos presentó un borrador de proyecto en el cual, bueno, prácticamente era copia literal de la ley. Lo que decía la ley era eso. Incluso, además, era muy taxativo, era muy estricta. La primera ordenanza que de alguna forma se presentó fue muy estricta. Esto dice la ley, las aceras, todo. Y me acuerdo que dije, oye, si tú de alguna forma vas a intentar negociar con hostelería y ya de repente, ¡bomba!, le metes todo el boletín oficial en la boca, pues te dirán, oye, chica, o sea, a ver, ¿no? Entonces, yo creo que ese tema fue así. Entonces, me acuerdo que se dijo, bueno, no, esto es a título orientativo, a título orientativo. Bien. Posterior, de alguna forma ha habido una serie de reuniones, pues es verdad, con colectivos, que me parece muy bien, que haya colectivos civiles, que de alguna forma, porque evidentemente todo el tema de las terrazas hay personas que de ciertas horas, pues molestias, personas enfermas, evidentemente hay que buscar una conexión, lo que es el ciudadano, lo que son las terrazas con el resto de la ciudadanía, los que, por ejemplo, pues las noches, los días. Yo estoy de acuerdo con todo esto, pero en todo caso, el procedimiento, yo creo que las cosas, para mí, no han funcionado como tienen que funcionar. Y, por ejemplo, la prueba es que 48 horas, ni 48 horas se nos dio. Es verdad que dices, no, es que ya están marcados. Pero a ver, si tú vienes de alguna forma a un pleno, en este caso a este pleno, y me das un documento, ni con 48 horas para discutirlo, o sea, para plantearlo, en la comisión, digo, bueno, a ver, yo creo que es necesario hacerlo ya urgente, y máximo cuando de alguna forma también había unas propuestas por parte de la Asociación de Hostelería. Voy a decir que, a ver, la hostelería es una parte de todo lo que es el tema de las terrazas. O sea, lo digo porque no va a ser que alguien diga, no, Josu, joder, es que tú solamente te preocupas de la hostelería. No. No. Entonces, estoy de acuerdo que esto es un tema a más. Pero la hostelería sí es una parte importante. Querámoslo o no, es una parte fundamental, que de alguna forma es la que en el tiempo de la pandemia le salvó de muchas cosas. Es verdad que en el tiempo de la pandemia se hicieron algunas cuestiones y extensiones quizás desproporcionadas en este caso, y que ahora yo no digo que no haya que corregirlas, pero hay que corregirlas con acuerdo, con consensos. Porque todas las ordenanzas que hagamos, si no hay acuerdos y consensos, sobre todo con un sector tan importante, es papel mojado. Porque luego al final le vas a tener que mandar a la policía y, oye, tienes que hacer esto. ¿No es mejor acordar, consensuar y apurar al máximo? Y apurar al máximo no es la mejor forma que se ha utilizado. Por ejemplo, es decir, tú de alguna forma le dices, oye, vamos a aprobar inicialmente y luego vamos a hacer alegaciones. No. Vamos a intentar llegar a un acuerdo en las formas y en la cuestión, porque de alguna forma de ese acuerdo tan importante sobre el tema de las terrazas, en este caso, y no terrazas, y de alguna forma, al final, bueno, si no hay un acuerdo, pues haremos la aprobación inicial. Y además hay un añadido. Vamos a entrar el verano, en época estival. Claro, dices, no, vamos a alargar hasta octubre. Bien, en época estival, la gente que en este momento está trabajando en la hostelería, bastante tiene con lo que tiene y va a estar a tope.
Vale, ¿cuál es el problema para que de alguna forma después de la época estival podamos de alguna forma, si no hay una posible negociación, plantear el tema de la producción inicial? Hay que hacerlo ahora, hay que hacerlo en la época estival. Eso es lo que de alguna forma yo entiendo que además incluso la Asociación de Hostelería lo ha planteado. O sea, aquí no estamos diciendo que no haya que regular, que no haya que adecuar, que de alguna forma los ciudadanos tienen el derecho a dormir tranquilamente a las noches, sin ruidos. No estamos diciendo eso, sino de alguna forma a veces las negociaciones son también el tiempo y la forma. Y el tiempo es importante, y controlar el tiempo es importante. Por lo cual, yo lo planteé en su momento. Si en este caso la asociación, como si me quiere pedir una sociedad civil o una asociación, me pide, oye, mira, vamos a entrar en época estival, este es un momento en el cual, bueno, no me parece tal. Vamos a, por ejemplo, ¿por qué no ponemos una fecha después de fiestas en octubre? Para que de alguna forma hagamos la aprobación inicial y ya tengamos plazos para tal. Es decir, ¿por qué no? Y yo lo que planteo es eso, que en la negociación, yo creo que si no lo negociamos y no intentamos hacer una negociación con los sectores que en este momento están afectados, a ser posible, pues yo creo que una ordenanza de ese calibre, pues que, no sé, yo creo que hay que buscar las fórmulas. Y de alguna forma, incluso no solamente el tema de la propia terraza, sino incluso los precios. Hay cuestiones que también de alguna forma hay que establecer. Bueno, yo creo que, entonces, yo la propuesta que tenía era de que, bueno, no se va a aceptar, porque al fin y al cabo se toma la decisión. Yo lo que planteaba es que esta aprobación inicial se dejara para después de la zona estival, que sería el mes de octubre y nada más. Pero bueno, dicho esto. Beste iritzirik, bai, Garoa. Bai, arratsaldeon. Nik ez dut hartu denborarikan aktatan zenbat pertsonek parte hartu duten ikusteko. Uste dut kalkulatzeko moduko izango zela, baina zakit 200 gora izan daitezkela pentsatu dezaket. Orduan bakarrik ez da. Azken finean prozesu parte hartzaile batean oinarrituta ere izan delako. Eta nik lotu nahiko nuke lehengo puntuekin, eta orain zuk ere Josu esaten zenuna, negoziatu egin beharko da, eta hitz egin beharko da, eta argi dago gobernu talde honen jarrera hori dela. Baina baita ere ulertu behar duguna da, kaos honen aurrean eta ordenatzen hasi den momentu honetan emaitza ez dula izan behar orain dugunara iristea. Orduan, argi dagoena da noski ostalaritzak lana egiteko badaukala eta aldaketa nagusi batzuk egiteko daukala, baina argi dagoena da ere ekilibrio bat lortu behar dugula. Eta esaten duguna, ostalaritza garrantzitsua delako, herritarra garrantzitsua delako, herria garrantzitsua delako, eta ekilibrio bat lortu behar da, eta lortu behar dugu bide honetan, orain 14. artikula, erabat berria denen bezala, eta San Pedro kalerako lortu den bezala legea betez, bitartekoak beste modu batera egitea, aipatu dezun bezala Gonzalo, den singular edo den, nik uste bidea egingo dela eta alegazio horiek emango digutela, guaindik fintzeko aukera, ze erakutsi den bezala, gaude 3. puntuan. Ez gara iritsi, haute zan, eta zalaparta guzti hau da hemen, eta behin eta aipatu nahi duena, ez daukagu ohitura. Herri bezala ez daukagu ohituraen hitz egiteko, hasi gara ordenantza ezberdinak egiten eta normala den bezala badena dira beldurrak eta zalantzak, eta bereziki orain artean falta horren aurrean hoberen egon denak ez du aldatzea nahi, baina baitari ikusi zen hor askok esaten zutena bezeroa ere ezitu behar zela, eta bezeroari ere mugak jarri behar zitzaizkiola, eta nik uste dut ostalariak erabakitzen duen bezala, asteartetan izten dula eta bere bezeroak badakin, ordutegien aldetik egon ginelako hizketan, garo, hemen usten badegu dena libre, merkatua, turista daukagun olatu guztiari libre, ostalariak ezingo zuten ere ez lukete itxi beharko zerbitzuaren izenean. Ordan, nik uste dut oreka bat ere lortu behar dela, eta 2. puntuan baldin bagaude,
Guazen, epeak badago hitz egiten jarraituko da, eta elkarrizketa delako elkarrizketa aipatutako elementu edo agente guzti hoien artean, eta noski, eta gure artean ere bai, baina hementsen gaude, bigarren puntuan eta prozesuan besterik ez gaude. Bai, bigarren buelta bat. Bai, eske denbora zitzai, a ber, Josu, 8 hilabete, daramat. Tanago, bigarren puntuan. 8 hilabete horietan, 7 saio publiko, eta 4 batzorde. Dokumentua zirriborroa, otsailaren 20 daukazue. Eta nik galdetzen dudana da, nun dago zuen agentzia? Nun daude zuen proposamenak, zer behar da zuek proposamenak helarazteko, badaukazue nere e-maila, badaukazue sarrera registroa, badaukazue zer da behar dena zuen proposamena jasotzeko. Galdetzen dute, ze gonbita egiten dizuet, gaur onartzen baldin bada dokumentu hau, espero dut alegazioak sartuko dituzuela, eta luze tratatu ahal izatea, behar diren batzordetan, baina agentzia behar dut zuen aldetik. Bai, AJaren izenean Kalixa. Bai, non da gure lekua hitz egiteko ez di. Azkeneko batzordean, azkeneko momentuan, hasi ginen pixkat hitz egiten, metroen inguruan, eremuen inguruan, Garoak aipatu ditu zenbat agente daude. Gu ere bai agente batzuk gera, oposizio taldekoak herritarren ordezkariak. Ordan gure formatua da batzorde batean. Edo bilera, laneko bilera batean, elkarrekin, guazen hitz egitera eremutaz. Beste eredut, beste pemusa landu genuenean, mugikortasun ordenantza baditu du adibideak. Bino kasu honetan ez du aukerarik izan, bakarrik bi batzordetan bi galderei erantzun. Eta guk eskatzen dugu orain, bigarren puntuan gaude. Bukatu arte, aukera izango dugu gure formatua hemen gaudenok batzorde batean. Osea, batzorde batean edo laneko bilera batean deitu eta joango gera. Joango gera ordenantza honekin, urdinez dagonarekin, badirudi hor dagola gakoa, eta guazen hitz egitera. Eske guk hor hitz egin dezakegu. Bestela joaten gera bilera ireki batera, eta normalian politikok ez dugu hitz egiten, logikoa denez. Ez dugu hitz egiten, zuek oso aktiboak izan zareten mugikortasun mailan urtetan, eta parte hartu dugu, bino ez alderdi politiko bezala. Ez genu bereizten, eta nik uste dut ez dugula bereiztu behar. Gure lana, gure jarduna hemen egiten dugu udaletxean. Eta presa agertzen gera hemen ere bai, elkarrekin juteko. Orain, Gonzalo gaipatu duen bezala, kontra ingo dugu, ezaigulako gustatzen moduak, eta azkeneko batzorden aipatu genuen, bino hemendik aurrera pauso pilo bat daude, guazen elkarrekin. Guazen elkarrekin, guk ere, esperientzi pixka badaukagu, zerbait landu genuen gure momentuan. Guazen elkarrekin. Presa agertzen gera, ez ditxu. Josu? Yo, insisto en el procedimiento. O sea, a ver. No, te digo el procedimiento porque, claro, dices, no, es que ya habéis tenido, ¿dónde están vuestras aportaciones? A ver, vamos a ver. En esta casa, aparte del tema de las terrazas, tenemos un montón de cuestiones. El plan general, los presupuestos, etcétera, etcétera. Entonces, a ver, cuando de alguna forma vamos a discutir sobre un tema de terrazas en este caso, se nos trae ya una oferta, o sea, una propuesta al final, ya una propuesta más o menos que el equipo de gobierno ya ha elaborado con otras entidades y se nos trae con 48 horas de antelación. Ese es el lugar donde se empieza a discutir. Ahí se empieza a discutir. Y no hemos tenido tiempo para discutir esa cuestión, más solamente para traer al Pleno. Ese es el órgano. Y ese órgano se nos está hurtando. El órgano de debate se está hurtando. Estamos escapándonos por las ramas. Ya hemos informado, ya hemos convocado. No, el órgano de debate ahí. Y de alguna forma, cuando se trae ya una propuesta ya más o menos elaborada, a partir de ahí es donde nosotros, me refiero a los partidos políticos que nos votan en este pueblo, somos los agentes que de alguna forma tenemos que ir definiendo las cuestiones. Pero en este caso se nos ha traído simplemente para decir, oye, esto es lo que hay y este va a la aprobación inicial. Pues no,
Este no es la forma de trabajar. Lo siento, no es la forma de trabajar, porque ya lo das por hecho. Entonces, yo lo siento. Entonces, yo creo que más claro, agua. Bueno, nik esaten dute, consulta pública previa, superargi zenituzten fetxak, noiz ireki, noiz itxi, 0 unidades de propuesta, otsailaren 20tik zirriborroa zintzilik, ez dezute zerelarazi, orduan, ulertzen ari naizena esaten ari zaretenengatik da, behar dezutela ni zuen andereñoa izatea eta esatea fetxa honetarako behar ditut zuen proposamenak. Bale? Pues horrela ingo dugu. Horrela nahi balin badezute, horrela ingo dugu. Baina, berriro diot, nire meia daukazute, telefona daukazute, etorri zaitezkete, baina ez dezute egin. Itxoiten ari zarete, gure dokumentua ikusi eta horren gainean egitea. Ba, ya está. Bueno, luze aritu gara 11. puntuan, Hondarribiko hosteleritza establezimenduetako terrazak arautzen dituen ordenantzaren hasierako onarpen proposamena bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartua. Uste dut proiektorea sobran dagoela ja. Pasako gara 12. puntura, Residencial Montañenea SL-ek etxanikenean proposatutako hirigintza hitzarmenaren dekretuaren berri ematea. Barkatu ez ditzu, zure da hitza. Bai, benga bagoaz aurrera. Leno egin dudan sarreran ere, aipatu dut etxanikenearen inguruko, hola, pintzela nagusi bat. Da espada, nabardura egingo dut, etxanikenearen eremua da, torreko aldapa, hau da, hilerrira doan aldapa horren, eskerreko aldean gelditzen den lursail hori. Eta hemen jasotzen den, ezberdintasuna da, pixka bat, aurreko dokumentuan, hasierako onarpenean, guztia eraikiko zela babestutako etxe bizitza izateko, eta eraikigarritasuna baxuagoa zuela, 0,57 metro karratu zabai, metro karratuko. Oraingo proposamenean, lehen aipatu ditugun arrazoiengatik, eremuko eraikigarritasuna handitu egiten da, eremua bera ere pixka bat handitu egiten da, eta beraz, oraingoan eraikigarritasuna 0,66 metro karratu zabai metro karratuko izango da. Honek, lehengo dokumentuan 250 bat etxe bizitza ematen zigun, oraingoan 345 etxe bizitza ematen ditu. Eta adierazi dugun bezala, hemen transferentzia mekanismoak desagertzen dira, eta beraz legeak adierazten duen bezala, urbanizagarri denean 125 libre eta 355 babestutako etxe bizitza eta tasatuan izango da. Beraz, polita izan da ikustea nola eremu batean legearen espirituari jarraituz etxe bizitza libre kopuru bat sartu izan denean, batean interesa piztu dela, eta urteetan adierazi zaigun nolabait mantra bat edo deseraikitzea lortzen dela, ez? Hau da, nolabait etxe bizitza pribatu eraiki behar dela lehenen, gero publikoa eraikitzeko, esaten dizuetan bezala, hemen izan da 125 libre hori sartu, eta bertako jabekideak mugitzen hasi, eta interesa adierazi. Beraz, interes honen aurrean ikusi genuen aukera genuela eremua xehatzeko, eta planean bertan sartzeko, gerora, alderdi sozialistak hainbestetan esaten didan, gehiegi dilatatu garela denboran, operazio honi esker apoa onartu eta urte terdiko aurrerapenarekin jungo gera eremu honetarako. Azkenean esaten dudan bezala, xeatuta sartzea lortu dugu planean.
Eta berez gaurko puntua kontu emate bat da, beste hitzarmen batena, eta hitzarmenak jasotzen ditu eremu honetako xeapen hauek. Eta gero ikusi duzue ere bai, badagoela alkate jaunaren dekretu bat, non esaten duen, izapidetzeari hasiera emateko agindua ematen den, jende aurrekoan jartzea, eta ezagutzen dezuten prozedura, gaur 2 prozedura itxi ditugu, prozedura berri hori edo berdin hori martxan jartzekoa. Eta horixe da gaur kontu ematea. Baloraziorik egin nahi da? Bai, Gonzalo, zure da hitza. Eskerrik asko Igor, ez ditxu mila esker. Hemen izten da gurpila, o borobila, o nahi dutigun gauza izan. Hau argi dago, konbenio honek lotura daukala bai Montañenea eta bai Kubo la Madalenakin, promotore berakin gabiltzala, eta gauzak argi izan behar ditut. Osake, daude irigintzan, daude mekanismo modu batekoak edo bestekoak. Alditugu konbenio modu batekoak edo bestekoak egin. Baina konbenioak gainetikan ikusi, txosten juridikoei gabe, printzipioz ezin dugu onartu, batez ere eraikitasun guzti hori, badakite guain ez dela bozkatu behar. Eraikitasun guzti hori, beraiek eraikitzen baldin badute zuzenian, libre konkurrentzia egin gabe, alditugu konbenion bitartez lurzoru legera berriz jun eta zuzenian egitea, baino publizitatea eta eskaintza ez da betetzen. Eta hemen bai daudela milioi bat. Gero ikusi beharko da, xehetasun guztiekin txosten juridikokin, gero saltzeko orduan etxe bizitza publikokoiek, zein salduko ditun udalak, enpresak, nola ingo diren gauz guzti hori, xehetasun guzti hori falta ez aizkigu. Ikusi gu, ingo direla 345 etxe bizitza, pribatuak, tasatuak eta UEPO, ez dakigu alokairuzkoak edo ez, ikusi beharko dire, baina ere, zalantza juridiko asko, eta oraingoan gehiago, dirua askoz potologo delako. Ikusiko dugu, paper guztia eta txosten guztiak izaten da mai gainean, aztertu, eta ipatuko dugu, eta tokatuko zaigu, honea ekartzea bozkatzera. Dudari gabe. Beste valoraziorik? Josu? Me hubiera gustado que este tema, pues no sé, lo hubiéramos, espero que tengamos los informes y esta cuestión de alguna forma lo tratemos en comisión. Sobre todo porque yo creo que es un escenario interesante, importante, que de alguna forma, bueno, pues va a requerir de todo. Yo creo que, hay muchas preguntas que analizar, en el sentido de que está claro. Yo lo que estoy viendo un poco es que el modelo que hasta ahora en Hondarribia se ha llevado, el tema de lo que es, el tema, me refiero, pues por ejemplo cuando se hizo en Muriate, se hizo todo el tema de Amute, lo que es el tema del Puntal, es decir, que de alguna forma la iniciativa pública del ayuntamiento siempre ha jugado un papel. Aquí yo tengo la sensación que al final es un convenio cerrado con unas empresas determinadas y que de alguna forma son las que hacen esta cuestión. No lo sé. Por lo tanto, yo esperaría, para hacer una valoración, a que se nos traiga ya pues, el informe jurídico y lo hablemos en comisión, sobre todo para analizar esta operación en toda su extensión y, de alguna forma también, qué capacidad de control va a tener el ayuntamiento respecto a este tema. Y de alguna forma, si en lo que es la vivienda pública, qué parte de alquileres va a haber, si va a haber a un alquiler, si va a haber, no. Si el tema del alquiler, de alguna forma, quién lo va a compensar, si hay que hacerlo a través de. No lo sé. Entonces, bueno, yo me remito a. Así como, por ejemplo, en las dos cuestiones anteriores lo tenía muy claro, en este todavía no lo tengo. En lo cual voy a esperar a que tengamos los informes jurídicos y, de alguna forma, los informes en todo su contenido. Desde la primera parte hasta la última. Y hasta entonces no me voy a pronunciar. Bai, ez dakit garoa valoraziorik ingo duzun. Bai, badakite berri ematea dela, baina hasierari, baina nik ulertzen dute, hain jokoz kanpo egotea ze inoiz ez egin.
Inoiz ez da bete legearen oinarria, eta normala da, ez jakitea zer esan nahi duen, baina beti esan dutena, ni naiz berrienetarikoa, baina nik ulertu dudana da, lurroietan udalak ez dagoela deuse, direla pribatuak. Ordan pribatuak direnek eta ikusi dutenean legearen espiritua beteko dela, beraiek hasi dira lanketa horretan. Egia da, bigarren puntuarekin ere interesgarria dela, publiko, abestuak izango diren hoiekin, zer edo guri Bildutik suertatzen zitzaigun galdera da, ea erosi ditzazkegun. Hori ere, egun batean agian planteatu daiteke eta orban gure parke publikoa ere handiagotzen dugun. Galderak dira, baina eredu berri bat da, eta, bueno, guazen eta etxe bizitza horietaz gain, ematen ez, udalak ere edukiko dulako ere bere eskubidea berenagatuko du, eta horre ere, espazio batzuk ere edukiko ditugulako. Eredu berri batzuk hasi dire, etapa berri bat, eta ikusiko ditugu etxe bizitza publikoak pribatuekin batera, txalogarria. Eskerrik asko, berri eman da iruditu zait puntu hau, esan duzuten bezala, datozen hilabeteetan jarduko gara gai honi buruz, izan ere jenda aurreko EPEA irekitzen da, eta ondoren batzordean eztabaidatuko zute aurreko 2 puntuetan eman den bezala, eta behin betiko onarpenerako ekarri beharko dugu udal batza honetara. Beraz, 13. puntura pasako gara. 13. puntuan Palestinari buruzko mozioa dago, alde batetik EAJak eta Alderdi Sozialistak dokumentu bat erregistratu dute, eta Otxanitzek beste dokumentu bat erregistratu du. Oso antzekoak direnez, bereziki ebazpenetan puntu bat izan ezik, jarraian jorratuko ditugu puntu berean, eta bozeramaile batzordean adostu bezala, lehenengo puntu hori izango da desberdin bozkatuko duguna bi aukeren artean, eta gero gainerakoa batera bozkatuko dugu ados. Sarrera idatzi erregistroaren arabera EAJak eta Alderdi Sozialistak erregistratu dute aurrenen, beraz zuena da hitza, ez dakit nork defendatuko duen mozioa. Gonzalo, zuk? Ez, txoin pixkat. Ingo du Josuk irakurketa, gero zuek egiten duzute, eta gero balorazio egiten dugu denok nola. Barkatu, Bai, oso ondo. Beraz, Josu irengo duzu? Irakurketa, balorazio, bueno... A ver, durante las operaciones militares israelíes en Gaza, que comenzaron tras los terribles ataques de Hamas del 7 de octubre digo, ya sé, Joserra, ¿por qué te digo? y con todo el cariño, con todo el cariño. El 7 de octubre del 2023, que constituyen crímenes de guerra y en los que la organización asesinó a más de 1.250 personas y secuestró a más de 250 rehenes israelíes, han puesto en marcha innumerables acciones encaminadas a causar un daño irreparable a la población palestina. Hace más de un año, en el mundo es testigo de un grado inconcebible de muerte y destrucción en la franja de Gaza ocupada. El brutal ataque de Israel contra la población palestina de Gaza ha matado a decenas de miles de personas, borrando de la faz de la tierra a familias enteras, arrasando barrios y residenciales, destruidos infraestructuras críticas y desplazando forzosamente a 1,9 millones de palestinos y palestinas. Más del 90% de la población de la franja de Gaza, causando una catástrofe humanitaria sin precedentes. Mientras el mundo mira, Israel ha roto unilateralmente el alto del fuego y sigue cometiendo ataques implacables con impunidad que causan la pérdida incesante de vidas palestinas, mientras la desesperada catástrofe humanitaria en Gaza sigue empeorando, agravando aún más, si es posible, la situación. La ONU acaba de advertir que 14.000 bebés sufren de desnutrición grave en la franja. ¿Orain?
Aitzol, ahotsan hitzen proposamena irakurriko duzu, mesedez? Bai, arratsaldeon, bueno, ja orduetan gabon, akaso baten bati ere egunon. Guk aipatu bezala, 85% berdina da, bakarrik txertatu dugu hasieran testu inguru bat bi parrafokoa, eta aurretik aipatu bezala puntu baten aldaketa. Orduan, ingo duguna da pixkat gure bi parrafoen irakurketa hori, eta gero nahi baduzu ez dakit, bai, gero puntu guztiak zuzenan ja jarraian, bale. Lehenengo puntua desberdina daukagu orduan. Lehenengo egingo duzu irakurketa testu inguruarena, eta gero puntuetan bakoitzak nik emango dizuet hitza, lehenengo puntu hori desberdina daukagulako. Vale. Bueno, horrela diogu gure proposamenak. Aurten, 77 urte bete dira 1948ko Nakba edota Palestinarren hondamendia eman zenetik. Bertan, 700.000 palestinar baino gehiago erbesteratuak izan ziren, 530 herri suntsitu, 31 multzokako erailketa, Haifa getoaren sorrera edota 8.000 palestinar baino gehiago konzentrazio esparruetan amaitzea, bortxasko lanak egitera behartuak. Azken hamarkadetan, zuzeneko biktima bihurtu dira palestinarrak, haien lurrak okupatu, biolentzia areagotu, ekonomia ito, gizartea erbesteratu eta haien etxebizitzak suntsitu dituzte israeldarrak. Bale, orain ebazpenetan sartuko gara, lehenengo puntua egingo dugu, bakoitzak bere, ez dakit, eta gero ondoren beste guztiak, bale? Gonzalo, zuk lehenengoa, AJPSRena. Bai, hau da lehenengo puntua, 2023 urriaren 7 Hamasek egindako erasoa bortitza gaiteztea. Eta nola bestea bueno, ez da kontrajarria, baina beste gauza bat esaten duen puntu honetan, mesedez, Aitzol? Lehenengo puntua, Israeldarren gobernuak palestinar herriaren aurka egindako biolentzia, bai eta gizateriaren aurkako krimenak salatzea. Bale, bi bozka desberdin ditugu, nahi zute bakoitzarena bozkatzea, alde batetik edo biek bozkatuko ditugu bat edo bestea. Vale, barkatu. EH Bilduren valorazioa ere entzutea hitza eskatuta baldin badago, naiz eta erregistratu ez duen, valorazioa eta puntuen ingurukoa baino valorazio orokorra egiteko aukera. Bai, bueno, nik hasteko zuzenketa bat, Palestinar herriaren kontrako errepresioa ez da hasten urriaren 7ko ekintzen ostean. Bai, urteak daramatza estatu sionistak estatu zapaltzaile denean Palestinar herria zapaltzen. Eta hori argi usteko, hemen ezer ez da azten urriaren 7an, urtea daramatzate horrekin. Urriaren 7an areagotzen da. Eta gero ikusten duguna da, 2 milioi pertsona gozezitzeko estrategia bat martxan dagoen honetan, sekulako genozidio egiten ari den honetan, lekuz kanpoko iruditzen jaku 2003ko ekintzen kontrako gaitespenaren puntua sartzea. Lehenengo mozioa heldu zenean, PSOE-rena puntu hori ez zegoen, eta bueno, naiz eta agian aipatzen zen idazterako orduan, aipatzen zen puntu batzuetan, ados ez egon, nahiko onargarria iruditzen zitzaigun. Baina, gero iruditzen zaigu lehenengo puntu hori sartzea, desvirtualizatzen duela mozioan bertan agertzen den guztia. Eta hori izan nahi nuen. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Beraz, bozkatuko dugu lehenengo puntua, lehenengo EAJPSRena, eta ondoren ahotsan hitzen ongi iruditzen bazaizue. Orduan, EAJPSek aurkeztu duen lehenengo puntuaren aldeko bozkak, aurkakoak, ez da onartu, eta ahotsan hitzek aurkeztu duen lehenengo puntuaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartuta beraz, eta ondoren, bigarrenetik 10. puntura arteko irakurketa eskatuko dizuet, ez dakit, Gonzalo, zuk egingo dituzu? Bueno,
berdinak direnez, batek egiteakin nahikoa da. Ba, Itzol. Zena, zutenak irakurtzea? Vale. Bigarren puntua. Gazako populazio zibil palestinarraren aurka egindako genozidioa irmo eta ñabardurarik gabe gaitzestea. 3. Berehalako sueten iraunkorra eskatzea, indar militarrak lurralde okupatuetatik erretiratzea eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa, nazioarteko ebazpenak eta giza eskubideak erabat errespetatzea. 4. Europar Batasunari eskatzen diogu egitateen larritasunaren aurrean jarduteko eta Israelekin duen akordio komertzial eta politikoa berrikusteko. 5. Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartzeko bide seguruak bermatzea, lurralde horren blokeo ankerra eta legez kanpokoak kentzea eta palestinar lurralde okupatuaren okupazioa amaitzea. Israelek Gaza eta Zisjordania ekialdeko Jerusalem barne okupatzea legez kanpokotzat jotzen zuen nazioarteko justizia gortearen 2024ko uztaileko kontsulta iritzia praktikan jarriz. 6. Europar Batasunak bere eragina eta boterea erabiltzea giza eskubideen, justiziaren eta kontuak ematearen alde. Hain zuzen ere, Genebako hitzarmenekiko errespetua bermatzeko, estatu guztiek gatazkako aldeei armak transferitzea etetea eskatzen baitu, gutxienez, nazioarteko zuzenbidea urratzeagatik kontuak ematea bermatzeko lankidetzan aritzea, eta nazioarteko erakunde eta mekanismoak babestea, nazioarteko zigorgortearen eta nazio batuen erakundeen ikerketa batzordeak palestinar lurralde okupatuari buruz egindako ikerketak barne. 7. Europar Batasuna aurrez aurre egotea Gazan presentzia militar iraunkorra ezartzeko, mugak aldatzeko edo palestinar herritarrak Gazatik edo Zisjordaniatik deportatzeko edozein ahaleginen aurka. Eta behartutako leku aldaketa hori Genebako 4. hitzarmenaren araua uste larria dela eta gerrako krimena dela onartzea. 8. Hondarribiko udalak berriz ere babesten du ekialde hurbileko Palestinako errefuxiatuentzako nazio batuen agentziak, UNRWA, urgentzia humanitarioko arrazoietan oinarrituta egiten duen lana. 9. Hondarribiko herriaren elkartasun aktibo adieraztea Palestinako herriari eta gerren biktima guztiei eta munduan gertatzen diren giza eskubideen urraketa justifika ezinei. 10. Akordio honen berri ematea Espainiako gobernuko presidentetzari, kanpo arazoetako ministerioari, Europako parlamentuari, Palestinako errefuxiatuentzako nazio batuen agentziari eta gizarte eta giza eskubideen aldeko erakundei. Eskerrik asko. Bozkatuko ditugu 13. puntuko ebazpeneko 2. 10. puntura arteko zioak. Aldeko bozkak. Aho batez onartua beraz. Horrela jasota geratuko da hartan. Hurrengo puntua 14 eta 15 udalbatzan hasieran eztabaidatu ditugunez, 16. puntura pasako gara. 2025ko 1253 dekretua oroituko zarete aurreko udalbatzan esan genuela akats informatiko batengatik etzegola zintzilikatuta. Dekretu horren eta 1333tik 1654 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari buruz zerbait galdetu nahi da? Dekretuak berri eman da, pasako gara 17. puntura, erregu eta galderen puntua, norbaitek zerbait galdetzekorik, bai, Gonzalo? Bi galdera, Erraixa, lehen astu zait konbenio gaun asuntorekin, astu zait aipatzea zuk ez ditxo aipatu duzun moduan lehenengo montainene aipatu duzu alegazio bat zegola, eta gero bestian bazeudela multzo bat. Erantzun zaie beraiei? Plenotik pasata gero, bakoitzari helaraziko zaio bere alegazioaren erantzuna. Mi esker. Eta gero bigarren, ez ditxuri baitare, batez ere goizan aipatu dizuten moduan, San Marcos Parkeren gaiarekin berriz bueltaka, eta gaia da, zertarako jarraitu dugu planian jarraitzea babes municipalakin, herri babesarekin parkia mantentzia. Lehen, aprobazion inizialien segon jarrita herri babesarekin, bertan interbertziok egiteko babeseko legea 6/2019ko bete behar zuen,
eta orain igual jarraitzen du. Eta orduan zertako babesten dugu, gero egiten baldin badugu, gauzak aldatu txostenik gabe. Egia esaten badizut ez dut ondo ulertzen galdera eta ez dakit zertaz ari zaren, beraz jasotzen dugu eta erantzuko dizuet, bai, zuri. Nik ere galdera ez dut ulertu, orduan igual idatziz egin galdera ondo azalduta eta horren inguruan erantzuna ere ondo egingo dugu. Izango izut, eta listo. Hasierako onarpenean, herri babes maila zeukan Parke San Marcos. Eta bertan zerbait egiteko, inbarzen bete, babeseko arauak. 6/2019ko legea. Eta onarpen provisionalan, dokumento berean, jarraitzen du babes mai berarekin. Zergatikan jarraitzen du babestua egin den ondoren. Eskerrik asko. Bai, nik erantzungo zaizu, baino ari zera hitz egiten arau batetaz ez dagoena indarrean, eta indarrean daukagun araudian behiratu beharko genuke, eta guzti hori, baino egin dena ez du babesa ere kentzen, uste dut egin dena izan dela parkea bere balioa jasotzeko eta balioan jartzeko, noski. Bai, voluntadea bertan idazten dire. Nahi ditugun voluntariak etorkizunerako. Hala baldin bada eta egin den, ez dugula ulertzen. Horregatikan erantzuna eta idatziz emango digula. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztiei, 9:30 pasatxo diren honetan maiatzeko osoko bilkura amaitutzat emango dugu. Gogoratu nahi dut ekainean izango dugula urrengo bilkura eta printzipioz asmoa da, azkeneko osteguna Irungo jaien betean harrapatzen duenez, asmoa da aurreko ostegunean egitea. Beraz, ezoikotasunezko udalbatza bat izango da, ekainaren 19an aurrikusi dugularik udalbatza hori burutzeko data posibleena behintzat. Orduan, deialdia zabalduta berriz ere guztiei eta bertan ikusiko dugu elkar. Mila esker guztioi, eta gabon.